Kaixo eta ongietorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Gaur tituluan ikusiko zenuten bezala, txiki aktorea izango dugu gure mikrofonoetan. Egia da lehenago ere bai pasazela, baina duela podcast hau igotzen dugunerako, duela hilabete batzuk bere azken bakarrizketa entzuten nengoela, gu azkeneko zatian bai gauza unkigarri batzuk esan zituela, eta esan egon orain bai, grabatu behar dugu podcast batzu eta biok lasai, berak gonbidapena onartu, eta hemen gaude, beraz ongietorriak, gaur txiki izango dugu mikrofonoetan, ongietorriak Marruma Kulturalen solasaldi berri batetara. Marruma Kulturala. Kaixo txiki, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon magoki eta eskerrik anitz, gomitagatik eta plazerra beti mintzatzea eta zurekin mintzatzea lagunaia eta bon, abertzen muz joaten dan urrengo bozkari ba. Ikusiko dugu, pasako dizut audioa erabakitzeko moztu behar da. Gaur gai batzutaz hitz egingo dugu, baina bai, gai sakonetan sartu aurretik hitz egin nahi nukela zure karreraz pixka bat. Ezagutzen ez zaituzten bi edo hiru pertsona horiek, pixka jakiteko nondik zatozen eta abar. Bueno, beraz, Euskal Herrian edo euskeraz gabiltzanak eta bai ezagutzen zaituztetela eta non jarriko zenuke hasiera puntua, zu ona ekarri bazaitugu antzeslanagatik, monologoegatik, non jarriko zenuke, non hasiko zinateke kontatzen zure historia? Bueno, hasiko nintzake 2002an doka baino lehenago Kandela Taberna deitzen zena, egon zen bakarrizketa txapelketa bat, lokalia Donostiko telebista lokal batek antolatzen zuena, eta hor nola ni bitzen nintzen ja Antiboko jaietan gauzak antolatzen eta bar, Kandelako lagunek errantzi daten animatzen nintzen bakarrizketa bat egitea, eta ni nolan beti izan naiz nahiko berritsua eta humoretsua, animatu nintzen, zeren gara horretan Klub de la Komedia eta guzti hori oso bor zegoen, eta animatu nintzen, eta udaran egin nuen monologoa, oatzen naiz, eta jende haunitz urbildu zen, eta Antiboko jende pillo, eta horrekin hasi nintzen, beste batzuk ere ezagutu ginen, eta horrela jungara 21 urte, gaur arte, noski. Euskeraz monologorik egiten ez zirenean. Bai, gu ere ez ginen hasi euskeraz mintzatzen monologak egiten, baina hasi ginen monologak egiten, referentziak genituen bakarrak ziren estadukoak eta Klub de la Komedian agertzen zianak, orduan ni eta beste batzuk euskalduna ginelak erderaz eginen egiten, baina urte gutxira hasi ginen ja euskaraz mintzatzen, euskaraz bakarrizketak egiten, nola ez referentziak bat zeuden bertsolarien mundutik, nola ez, bertsolariak niretzako dira umorea egiten dutenak eta gainera argi eta garbi ikusten da instantean egiten dutela beraien umorea, eta hori la hostia da, zeren mundu guztian ez da egiten, beste lekuren bat hemen baizik, eta orduan referentzia txipi horiek hartuta, hasi ginen gure testuak idazten euskaz, eta hasi ginen hori, badakizue askorentza, Jon Plazaola, referente bat, eta orain dagoena antzerki munduan, eta teatroetan, eta berarekin batera hasi ginen bakarrizketak euskaraz egiten, eta gaur arte ez. Bere, goratzen dut bere lehenengo monologoa zala euskera gaztelania nasketa bat, eta izaitu dela goratzen lehenengo zure monologoan, baina bai, leheno esan dizuala dokan, ezakitze kontzertu zen, baina albo batean zu zeuden hor barraren ondoan monologoa egiten, ezakit ordu hauetan hitz egin degunetik gogoratu dezu ze kontzertu zen edo? Bai, harritu nahi horrek, zeren askotan oroitzen naiz gauzetaz, eta baita ere beti esaten dut izenetarako oso txarra izela, baina arpegiekin asko alditzen naiz, eta ez dakit ze kontzertu izanen zen hori, ez zuke aipatutakoa, baina segurazki egon zela, zeren lehenengo monologoak badokan egin dituen, Añorgan ere bai, Amara Berriko jaietan ere bai guatzen naiz kaotikorekin, eta horra hasi ginen poiki bagarrizketak egiten, gero urretxura asko juten ginen Jon
Zuen plaza hola eta Makri biltzen ziren taberna batera, eta gutxinaka hasi ginen plazak egiten, gutxinaka ere bai euskara sartzen, eta ja pixkat aurrerago, aintzinerago, ja hasi ginen bakoitza bere bidea egiten, bere testuak lantzen, eta humorezko bakarrizketak egiten, eta batzutan bai elkartzen nintzen plaza holarekin, show batzuk egiteko, eta horrela iraun dugu, eta horrela iraun dut, gaur arte ez. Zein zen, lehenengo monologo hori? Bakarrizketa, ezakit ezberdintasunik dagoen, bakit itzulpen bezala erabiltzen dela bakarrizketa monologaren itzulpen bezala, baina ezakit berdin edo ensanai berdina dute. Bai, horran jontegirak bota zuen monologoaren bera monologista zela edo ez bakarrizketalaria, nik esaten dute euskarazko bakarrizketak egiten dituela, euskarazko humorezko bakarrizketak egiten dituela, orduan horrekin esan nahi dut ja, erraiten dut, ez da komedi egiten dudala, eta horrek esan nahi du, mikro aurrean, pertsona bat jartzen dela, bere gauzetaz hitz egiten, bertsolari baten moduan, ez? Eta nire kasuan, hori 2002an hasi nintzen monologak egiten, eta 2005an edo horrela hasi nintzen ja euskarazko bakarrizketak egiten, eta askotan kontatu dut, baina pixka bat izan zen, nola herri txikietatik deitzen zidaten, Gipuzkoako herri txikietatik, eta eta ikusten nuen nola nire burua nola bortxatzen nuen erderaz egitea, horrelako herri txikietan euskaraz mintzatuz ez, eta nire osabak esan zidan baserriko osaba dudala, nola hitz egin dezakezuzuk erdaraz monologoak, gero borroka bat baldin bazara, eta ez da horrek zartako edarra eman zidan barruan, eta hasi nintzen ja euskarazko gileak lantzen, eta horra hasi nintzen ja humorezko bakarrizketak egiten, ez? Zein izan zen lehenengo bakarrizketa barkatu? Lehenengo bakarrizketa pixkat egin nuen euskaz, izan zen ikastolako mobidei buruz, eta pixka bat joku hori oso erresazelako euskaraz barneratzea, zeren askotan hartu behar dira gaiak, erresa direnak publikoarentzako ere bai, eta orduan banikien ikastolako gaiak eta hartuko baldin banituen, jendeak publikoak erresa hartuko zuela kodigoiek, orduan hasi nintzen ikastolako gaiak eta jolas garaiak aipatuz, eta baita ere jute ginenean autobusean piszinetara, eta edo lehenengo porroa, eta edo lehenengo musua ez, denok izan dugula gai bat oso potentea dela eta denok ezagutu duguna, lehenengo musu hori, euskeraz kontatzen nuen historia luze bat horri buruz, eta horrela ikusi nuen funtzionatzen zuela ere euskeraz humorezko bakarrizketak egitea, eta konfiantza ematen zidan berriz ere aurrera egiteko. Ze kabroia zean, zeren ordu batzu daramazkigu juntu, eta batean grabaten hasi, eta euskera aldatu dezu. Pixka bat. Zu nongo atzea? Ez, ni Donostikoa niz, claro. Baina, eta nire ama bai da baserri mundukoa orendaingoa, dela Gipuzkoako Tolosa aldeko herri txiki bat oso polita, txindokiko kriston bizta ditula, baina aita dute castellanoa, donostiarra, baina ez da kiuskaz, baina beti gustatzen zait euskaralki ezberdinak erabiltzea, ikusten dudalako euskara kriston altxorra dela, niretzako gure izaera den bakarra gure hizkuntza da eta gure kultura, eta hori egon naiz babesten 19 urtetatik pixka bat kontzientzia hartu nuenetik gaur arte, bai nire auzoan gauzak antolatzen, bai Donostian ere bai egon naizenean piratetan eta zurekin eta hor ezagutu ginela eta orduan ikusten dut, altxor bat dugule gure hizkuntzarekin, gure kulturarekin, eta hori azpimarratzen dut egunero, ez, nik ere nire artelanean ero sorkuntzan marrazteko eta bidaiatzeko eta bizia emateko. Birani, duda nuela noiztik ezagutzen ginen, zeren ni uste ezagutzen ginela lehenagotik, baina nire agendan, nire telefonoko agendan sartu zinela piratengatik. Bai, eta uste dut horregatik ezagutu ginela, garai horretan zu komunikazioan zeuden, ipiskat piratetan sartu nintzen Antibon nengolako jai batzordean eta guzti hori, eta gauz horiek ekartzen dute, jende potentea ezagutzea, jende zure bezalako inkietudeak dituena, eta maitasuna duela euskararekiko, kulturarekiko, eta ere, zorionez, hogeita bat urte hauetan egon aitzenean emanaldiak egiten, ezagutu izan dut jendea, ikusten dudala, bihotzez euskararen gatik eta kulturaren gatik gauzak antolatzen dituela, nik Antiguan egin dudan bezala, eta horrek egiten du ni aurrera jarraitzea, baina noski, denbora batera arte, dela gira honetar arte, noski. Aipatu duzu, ere bai Bolondres zerala beste hainbat lekuta. Bueno, lehenengo goratu nahi nuke, norbaitek kuriositatea bali bauka,
piratetan egin genuen lantxo hori interneten dagoela ikusgai. Ez dakit nola zen jarri genion, baina bai zeudela zu eta Arrol egiten genuen alako abioi batean zinduaztela eta hori da, eta akzidente bat zuela abioiak, eta orduan ondartza supuestamente desertu batean zaudetela eta piraten antzera baltsak eta egin bartzen dituztela. Problema da, eguraldi honatea zala, eta ondartza jendez gainezka zegoela, baina ez gu hau grabatuko dugu, inor egongo ez balitzen zala, eta venga, aurrera, pixkat kamera aurrean, eta... Bueno, baina hor, izan zen gozada bat ere bai, nere Arriola ez duela ezagutzen, eta orain ere, hor da bilela, eta TikTokerrak, eta ez dakize de Montretan da bilela, eta zuere bai ibilizara mila saltxetan, azkenean batzutan konexio batzu sortzen dira, eta elkartzen da jende bat, sortzailea, eta inkitudeak ditunak sorkuntzarekiko, euskararekiko, kulturarekiko, eta momentu horretan pirateikiko, eta elkartu baina, eta uste dut, gainera nahiko bisita izan zituela bideo horrek, ez zeren graziosoa zen aldi berean, baita ere erakusten zuen pixkat abordaia egunean zer egin behartzen eta zerrez, eta bueno, horren ostean, abordatzera barkatu, otoi, eta bideo horregatik edo momentu horretatik, ni gero nintzen piratetan, eta go nintzen zu ere bai, eta bueno, gauz batzuk sortatzen direnean, plazerra da, eta gauz politak ekartzen ditu, eta jendea ezagutzea, eta emanaldiak egiten duzunean bezala, ezagutzen duzula jende bat, ikusten duzula maitasunez egiten duela herrian alde lana, eta horrek behinezi duela. Azken finean, orain goratuet, bideo hori izan aipatzeko abordatzean zer egin eta zer egin ez zitekeen, pixkat segurtasuna eta mantentzeko, materialak eta eta esan genuen, hortik tiraka, ez dugu esango bakarrik bideoa, ez dugu hau egin behar, eta sortu genuen hor gidoi bat, tiraka, abioia, no seke, ikusi behar dezu, kriston abioia egin genuen. Eta kotxean, goatzen naiz horrela hostiak ematen kotxeari. Barrukoa zen kotxea mugitzen da. Kotxea ondarretan aparkatu genuela, eta hori grazioso galditu zen, eta azkenean horrek ere ikusten du, sorkutzaren bitartez eta kort horren bitartez da, mezuak eta zabaldu daitezkela, eta jendeak azkenean era grazioso batean ikusitazkela gauzak non gero beharko dituen bere abordatzearen egunean praktikan jartzeko. 2002an hasi omen zinen, urrengo gauzatze izan zen, beste bakarrizketa bat? 2002an hasi nintzenean, hasi ginen bakarrizketa zatitxoak egiten, normalki hasiera batean jute ginen 3 edo 4, ez? Rollo Club de la Comedia antzeko, bakoitzak 15 minutu edo egite zituen, eta gero gutxinaka bakoitzak bere testuak gehiago lantzen joan zen, ni neukan lehenengo monologa izan zen puzkarrei buruz, kuadriakoak esaten zidatela beti, berriz egin behar dezu hau, baina esaten talde batek ere abesten du betiko abestia, eta denok saltatzen dugu, eta txalotzen dugu, eta abesten dugu. Orduan pixkat hasi ginen lantzen tekstuak, gero ere Euskal Herritikan hasi izan txabaltzen, txapelketa ezberdinak egon ziren, eta gero pixka bat euskararen bidea zabaltzen hasi ginen, eta jo nintzen testuak lantzen eta testuak egiten, eta euskaraz azken lehenengo emanaldiak egiten, eta jendea deitzen hasi zen, eta poiki urtetik urtera dei gehiago, bolo gehiago, eta horrela gaur arte. Hori izan zen lehenengo bakarrizketen gorakada, edo egon zen lehenengo booma. Orain soma daiteke beste bat ari dala, Irudamatxok eta hasi duten proiektuarekin, eta ostras, ematen du profesionalagoa dala, eta igual bultzaka da honek ekarri diezaiokela euskal kulturari, bestakit bakarrizketen beste bigarren bizitza bat, edo nola ikusten duzu, uste bertan ere egon zehala? Bakarrizketen munduan ikuste dut, 2003, 4, 5, 6, horre egon zela Kristoan Gorakada, Club de la Comedia, telebistan botatzen zutelako, Televisión Españolan, gero uste dut Antena 3 o Telecinco horrela, eta orduan jende pilo bat ikusten zuen, eta horre gertu zen klabe bat, jendeak kodigo hori ezagutu zuela. Igual Euskaldunok bertsolaritzaren klabea ezagutzen dugula, ikastolan ikasi dugulako zer den bertso bat, errimak izan behar ditula, eta neurri batzuen barruan sartu behar dela bertsoa, Club de la Comediarekin ikasi genuen, pertsona bat atelako zela mikrofono baten aurrean, eta guk ikasiko genuela
empatizatuko zuela gurekin eta guk feeling hori sortu behar genuela publikoarekin monologista bezala. Orduan kodigori oso erresa izan zen publikoak bazekielako zertzan eta orduan izan zen pixkanaka sartzea emanaldiak egitez, herri egotea eta nire kasuan izan da herriak ezagutu, herrietan kontaktuak egin eta gero kontaktu horiek lortzea urrengo ikuskizunekin juteko, ez? Eta hori da nik uste dut niretzako arro sentitzen naizena lortu dudala herri batera berriz bueltatzea ikuskizun berri batekin. Niretzako hori da igual gauzik politxena. Orain pentsatzen usteet zuek iritsi zinetela Espainiar estatuan egon zen bigarren monologoen olatura. Eta esplikatuko naiz, lehenengo olatuan edo identifikatzen dut gehiago. Venía aquí... edo, nos ha pasado, beti hasten ziren koletilla horrekin, eta gero bai esan zutela, bueno, nire mundura eramango dut monologo hau. Eta pixkat bakoitza bere esperientzietatik eta bakoitza bere kutsua emanez. Zuek ja hasi zineten hor. Bai, nik uste dut, nik beti ondo ulertu dana da, nik Euskal Herria asko bidaiatu dut barruan, igual zait Burgira junaiz Almadiak ikustera, eta Fallara Paloteado ikustera, edo Bilbora Aste Nagusia ikustera, eta orduan ikusten nuen monologoak egin bartzila hemengo gaiei buruz, kilometro zero egin bartzela, kilometro zero hitza ere aipatzen ezenean, eta orduan arkitarri ikusten hortik jun bartzela nere gidoiak, eta ere asko erabili nuen euskal abestiak, asko erabiltzen nuen euskal referentziak, pilota mundua, eta orduan gai horiekin egiten nuena da jendea empatizatu eta elkartu gure euskal bizitzara, ez? Eta nik uste dut kodigo horrek ondo balio izan didala, monologoak egiten dituenean, jendea empatizatzeko, bere ganatzeko, eta publikoa eta nire artean feedback hori sortzeko, umore hori sortzeko, ez? Bigarren monologoaren esan dezu. Hirugarrena eskizakit antzeslanak noiz hasi ziren? Antzeslanak hasi ziren 2010an. Beranduago. Eta beranduago, ja 8 urten aramatzan monologista bezala, eta hor antzerkiaren mundua ezagutu nuen ikastaro batzuk egitez Donosti Kulturan, gero ere bai Asbinenea izan zen niretzako hauniz garrantzitsua, hor egiten bai zen urtean behin antzerki jaialdi bat 15 minutako piezekin, ez? Mikroteatroa oraina infamatua den hori, hauek egiten zuten orain dela ia 10 urte, eta ni lehenengo pieza egin nuen Oteizari buruz, iritsi nintzen semifinaletara, eta orduan niretzako izan zen auspo bat, eta Donostiko gazte antzerki jaialdean ere parte hartu nuen, 3. sari eman zidaten, eta niretzako izan zen auspo bat, pixka bat antzerki munduan gehiago hausnartzeko, hurbiltzeko eta bolo batzuk egiteko, zeren 16 bolo egin dituen emanaldi horrekin. Bakit Oteizaren gaiarekin jiratxo bat ere egin zenuela. Leku askotatik eta oraindik bideo batzuk aurkitu daitezkela eta fijatzen ez balin batzea urrutiko kamaratan vale, txiki dela. Oteiza oso barrenatuta nuen garai horretan eta hori Kukai dantzataldeak ikuskizun bat zeukan Oteizari buraka eta nik beti 19-18 urtatik beti antzerkia eta musika eta asko ikusi dut, asko bere ganatu dit eta emanaldi pilo bat ikusi dut eta hori ikusi nuenean, eta Oteiza pantaila hundian ikusi nuenean, esan, hostia, zein da pertsonaje hau, ez? Eta horrek liuratu egin ninduen pilo bat, eta banekien lehenengo antzeslana egin behar baldin banuen, izan bartzela Oteizari buruz. Eta Alesteio Zurrigo lagunak asko lagundu zidan pixka bat zuzendari moduan, estrenatu nuen, poltsikoan, 3. sari eman ziaten, eta egin dituen bolo batzuk, eta gero oso unkierra izan zen bukaera dokan egin nuelako, 200 lagun hurbildu ziala, eta bertan Lipus egon zen, Irugabebi egon zen, baita egon zian bertsolariak Maialen eta Beñat, Gaztelumendi, eta izan zen bukaera bat oso pollita, 2011an, oraindik nengola antzerki munduan sartzen, horrelako emanaldi unkigarri bat egitea, ez? 200 pertsonen aurrean, 20 piko urterekin, sarrerarekin zen, eta flipantea. Gaur, bazkantzen gaudela, bakatu, zakit horrelako zerbait susmoa hartu izut, Euskal Herriko artistarik handiena bezala daukazu Oteiza? Bueno, artista handia bada, mitoa bezala, laboa bat bezala, ez? Nola... mitoan eretzako da bere garaian ulertzen ez den pertsonaje bat gerora ulertzen denean, ez? Incluso Eskorbuto ere bai, ez? Bere garaian
hori abestea eta gaur egun ulertzen dela, niretzako hor da mito bihurtzen dena, ez? Eta orduan Oteita izan zen pertsona bat non bere garaian ez zen oso ondo ulertua izan zen, hain zen sakona eta hain zituen idatziak hain sakonak, bere garaierako ulertzeko zaila zela. Eta orain ikusi izan da zenolako aberastasuna zuen, ez? Beste artista batzu bezala, eta edo Laboa bere garaian lehenengo aldiz biga abestia bezu zuenean, parre egin zuten Zaldibian abesti horretaz, eta orain abesti hori mito bat da, ez? Orduan, pertsonaje batzu daude, unkitzen hautenak era bat, non azkeneko emanaldian hoiek sartzen ditudan, eta Laboa izan da bat, Oteiza beste bat, Evaristo beste bat, ez? Edo benetan, edo Maialen Lujanbio beste bat. Es que gaur bazkarian esan dezu, Oteiza ezakizuna, no me jodas. Erran dut, norbait ezagutzen baldin badut, Oteiza ez duena ezagutzen, normalki buelta maten dut eta alde egiten dut, bai. Hori bai egin dut, behin baino gehiagotan, eta bigarren galdera da, Evaristo ez badu ezagutzen ja, bai, ya me voy, bai. Adiós, muy buenas. Mira, hemen Wikipedia daukat, baina zure bakarrizketak agertzen dira bakarri 2013tik aurrera. Zure lagun bateko egin omen du? Bai, Anderrek, eskerrik asko, Ander. Igual aktualizatu beharko da. 2002tiko animazio bueltak ematen eta? Bai, nago 2002 bueltak ematen, baina bai egia dena da, hasieran ere bai, nik dena naturalki egiten dut estrategiari gabe eta guzti hori, inkluso lehen bazkarian hori lagunak aldetu dean ze Instagram duzun, ez nekien buruz ondo, edo Jon Martinez txiki edo txiki Jon Martinez den. Ez zuen aurkitzen eta ni atea garri izan den mugikorra. Hori da. Baina gauzak naturalki egite ditut, orduan ere pixka bat ikuskizunei izena jartzen ero, pixkat beranduago hasi nintzen, eta ja 2013an hasi nintzen 1100 bai esparrez lehertu, eta 1100 pixka bat titulu hori, ateratzen nintzelako hasieran pilota teniseko pilota batekin pilotariko apostolariak bezala horrela, eta orduan jokoa ematen zidan hasieran pixka bat bizitasuna emateko ikuskizunari, eta orduan, gutxinaka ju naiz titulua jartzen monologoei, gauz ezberdinetaz hitz egiten, baina uste dut azkenekoa 2016 Barrez Blai 2019 40 urte eta aldapan beraniek eta orain Euskal Herriko historia, jatorria, historia eta irria, ja pixka bat kartelekin eta titulo potoloekin, ja usten dut pixkat nire ibilbidea ikusten dela, ez? Bai, sartuko gera gero karteletan. Bai. Baina, horre bai histori bat dago. 1100... Bai, esparrez lertu. Hor, 1100 bakarrizketa horretan pilotak aipatu dituzu. Bai. Hor izan zan lehenengo aldiz materiala erabiltzen hasi. Zeren, stand-up bat esagutzen dugu, tipo bat, mikrofono bat, eta ja. Baina zu esagutzen zaituen edonor badaki argiak, pilotak, jolas, materiala erabiltzen duzula humorea egiteko. Horra hasi zan? Egia erran, horra hasi nintzen, gogatzen naiz gainera, gero ibili nintzela pixkat produktora batekin lanean, eta txikitzatoz maleta batekin ez zuen, bai, no? Eski maleta bat ematen nuen, da hor nituen nire jokoak, bai, pelota, magia truko kutre batzuk eta bar, eta ikuskizun horrekin, hasi nintzen gauzoiek erabiltzen, zeren batzutan ditzen ziaten euskaltegietatik, eta orduan egin behar nuen monologoa pixka bat motelago eta pixka bat euskaldun berriak ulertzeko, eta orduan pentsatzen nuen aldatu behar nuela nire monologoa, eta pixka bat bisualagoa egin, eta orduan maleta horrekin egiten dituen truko kutre pilo bat, eta pixka bat maleta erabiltzen nuen hori pelotarena eta bar, boltxapatata bat, eta karten joko kutre batzuk eta bar, pixka bat euskaltegietara joten nintzenean, besori edukitzeko eta euskara ikasten ari ziren hoiek, iruditzen zaizkidala beti gudari batzuk, beti esaten dut hoiek, direla benetazko gaur egungo 21. mendeko gudariak euskara ikastea, benetan, beraiek ere ondo pasatzeko ez, eta gero ikustenen funtzionatzen zuela. Hor, Kriston, balioa ematen diegu, gaizki esana dagoen euskaldun berri hoiei, adidez, Jose Maria Agirretxe izan genuen orain dela gutxi gure mikrofonoetan, eta beraiek ere bai euskara ja euskaldun berri etiketa jakenduta dago zen da gutxiestea bezala, eta aldez kontrakoa da. Benetan lan handi bat egin behar izan dute euskera ikasteko eta gutxi batzuen artean berreskuratzeko. Orduan, bai, hoiei mirespena dira dela ere bai, baina goratzen dut, esaten zenunean materiala eta
hemen gogoratzen dut monologoa grabatu genuenean, gure podcastetan, ez dakitzen bagarren zenbakian dago, 2. abenduan egin genuen, 2018ko abenduan grabatu genuen hemen txikirekin, bakarrik audioz dago, eta amakoki, mira, estoy echando la casa por la ventana, bombetekin, eta fuegos artificiales, mira, este bat botako, ya, estoy palmando pasta. Eta hori joku hori daukazula, hori jolasteko gauzekin, jolasteko jendearekin, askotan zaude monologo bat askatzen, detektatzen dezu norbait publikoan eta sartzen dezu, izen hori gutxienez, ez zoaz tekstu itxi batekin. Ez. Eta gero ere, usan zaidana da, nire monologoa, lehen bazkanean pixkata ipatu dugun arira, beste gauz baterekin, kutretik hasi, eta hortik aurrera joan, hasieran neukan 1100 baiesparez lehertu bakarrizketa, eta horrekin azten nintzen lehenengo 5 minutua ziren oso kutreak esateko, hau da nire ikuskizuna eta mendik gora joango gara, Eta orduan horrek laguntzen du jendea empatizatzen zurekin, ikusten txiki joder ze kutrea den, baina gero dijoa aurreratzen eta dijoa maila handitzen edo umorea handitzen eta bukatzen zen gainera azkenean Euskal Abesti famatuen testu batzuekin eta barrez. Orduan... Horri zen, Barrez Blai. Eta 1100 ere bai, pixka bat hortik hasi zen. Barrez Blaien ere bai, Euskaren abestiak gehiago luzatu nituen, abesti gehiago hartu nituen, lauteiatu berritxarrak, latzen, ertzainak eta bat. Orduan, uste dut nik nire bakartzetak egite ditudan beti hori kilometro zero eta baldin banoa ez dakit Iruñara jartzen ditut horri inguruko gauzak, horrela sortu zen gutxinaka txisteena, herriena, orain gero WhatsAppez viralizatu zena eta baina pixkat hori izan, ni joan emanaldi batera eta ikusten hostia, ni joa herri honetara ze txiste bota dezaket herri honen inguruan, eta horrela sortu zen ere herriena, baina erraiten dut, bete egiten dut naturalki, ez dut inungo estrategiarik ematen edo pentsetan eta orduan horrela jarraitzen dut. Eta lehen esan dezuna euskaltegiei buruz eta beti flipatu dut nire ibilbidean zehar, hori, beti juna izela Araba Herrioxara hola, 5 pasei aldiz eta horko jendea joaten zalera areaino, bedeik badakitela Donostitik juntzalera ostegun bat areaino, eta eskertzen dizutena, eta horko antolatzaileak euskaltegikoak eta dira gauz batzuk, emaz dituzula beti bihotzean, ez betiko. Barrez Blai, eta ezakit Barrez Blairen ondoren izan zen zure lehen, bigarren antzeslana saioarekin. Osea, saioarekin bera ikusi nuen azbinenean behin, flipatu ninduen, txundituta... Zertan zegoen? Bera zegoen beste lagun batzuekin beste antzeslan bat egiten, ni negoen oteizarena egiten, eta bera beste antzeslan bat, eta orduan, zitetan bezala, telefono hartu nion, da esan nion, egun batean nahi dut zurekin mintzatu gelditzeko, aberrantzerkiarekin zerbaitekin nahi duzunerekin, eta dokan elkartu ginen, beti oroituko nahi zegun hori, askotan hitz egin dugu horretaz, eta baten zuen zita bat, baina zan antzerki zita bat. Eta orduan pixkat esplikatu nion negoela hori antzerki munduan, eta nahi nula zerbait egin, bikotei buruz, eta orduan bera elkartu zen, konfiantza handia jarri zuen nigan, eta horre elkartu ginen ispilu antzeslanerako, 2013an estrenatu genula, Donostian, Lugaritzen, eta egin genituen 50 bolo, eta, ostra, errez esaten dela, baina egin bardia. Baina hori ja da beste lan egiteko modu bat. Ez dakit gidoia bien artean landu zenuten, zuk, berak... Ez, ni normalki saioarekin, saioa, ama da, eta garai hortarako ama zen, eta bikotea du, eta orduan famili giro batean, eta bizi da, eta lan egiten du, eta orduan ez duain beste denbora ni bezala, eta orduan ni normalki saioarekin lan egiten dut, menu bat ekartzen diot gidoi bat ekartzen diot, nahiz eta gero pixkat aldatu, baina testu batekin noa, ideia batekin noa, eta berak ikusten du, nola ikusten duen edo eta martxan jartzen gara, normalki ez zidan ez etzik erraten, eta orduan egiten genuen aurrera egin, eta ensaiatzen joaten ala, testua mejoratzen genuen, hobetzen genuen, eta estenak hobetu, eta pixka bat antzeslan ateratzen zen. Izan zan lehenengo aldia, izan zenuela antzeslan bikote bat? Bai, noski. Teizan ni joan bakarrik eta teio zan bizkat zuzendari laguntzaia, baina saioarekin hurbildu nintzenean,
ez da ere 50-50ko lan bat, baina bai berarekin ensaiatzen hasi, berarekin egon, ordu asko pasa, ere erlazio bat sortzen da, hor sortu behar da erlazio bat bai antzerki bikote bezala, bai lagun bezala, eta bar, konfiantza handi bat behar da antzerkian norbaitekin lan egiten duzunean, eta sortu genuen, eta oso naturala izan zen, eta bueno, hori izan zen bidei bat horrasi zela 2011an, eta iraunduela pasaden abendura arte. Eta gainean, hori, pasaden abendura arte, hainbeste denbora pasaduzue juntu, ze zuen arteko bikote hori antzeslan, talde bezala izena jarri zeniotela. Bai, hori da. Aldatzen laguntzen antzerki taldea jarri genuen. Eta nondi dator izen hori? Bueno, Oteizaren egiten hasi nintzenean, poltsiko orako bedartzen, osea, gazte antzerki jaialdirako behartzen titulo bat, antzerki taldean izen bat, eta ni oso Oteizaren munduan negoen esartua, esan, aldatzen laguntzen, ez? Pues, aldatzen laguntzen nahi dugulako, artearen bitartez, gizartea aldatzen dugun, ezta? Eta orduan gero ja saioarekin nengoenean, ja pixkat izen hori eta logo hori Oteizaren eskultura batena jarrita zegoen, eta horrekin aurrera egin genuen gaur arte. Eta hori izan zen ispilua, lehenengo. Bai, ispilua, eta nahiko, gu pozik, reperkusioa izan zuen esan nahi dut, zeren egon ginen 50 emanaldi egiten Euskal Herri osotik, ia probintzi guztitikan egon ginen Siberua genduta, eta gu oso pozik, zeren zan gauz bat nahiko simplea, formatu oso txikikoa edo zen lekutan sartzen ginen, eta oso atretzo gutxi genuen, baina zen bikotei buruz, maitasunei buruz, eta azkenean denok maite bindu gara, denok eduki ditugu kalabazak, eta pixka bat maitasunaren bizitzari buruz zan, eta egin dituen 50 emanaldi, eta ere bai bukatu genuen dokan azkeneko emanaldia oso berezia egiten, non beti oroitzen aizen, horre ezagutu nuela Jurgi Ekiza, non izan da ere lagun bat, orain arte iraunduena, ez? Artista lagun bat, orain arte iraunduena. Bueno, orain arte iraunez, baizik eta orain arte lagundu zaituena, oza, ez da ezer pasa zuen artean. Ez, ondo gauza, zure... repaso egiteko, ez dugun ez ezer prestatu, Wikipedia daukat hemen aurrera irekita, eta ze zaila den kronologia bat jarraitzea, zeren bakarrizketa daude, antzerkia daude, musikan ere parte hartu duzu, eta gauzak uztartzen doa, ez dago etapa bat monologoena, etapa bat antzerkiantza, eta beste etapa musikarena, eta musikarena erabai garaiaietan hasi zela ematen du, la pop jarekin. Bai, horre ere gertu zen, naturalki, ez? Ni pixka bat Antigoko bestak ematen egon nintzela 1989tik 2011 arte, ja altzan bizitzen egon, orduan pixkat utzi egin nuen mundu hori, pixkat deskantzatu behar nuen, zeren zuk bezala, badakizu, azkenean zaudena militantzian lanean eta gauz pilo egiten, horra dela, ez? Eta hortan irautea, orduan ja pixkat altzan egonan bizitzen eta bar, zanuen nahi dut, niretzako opari bat egitea, eta nire ametsa beti izan zen lapoiaren abesteak egitea, eta orduan Antigoko lagun batzuk bildu ginen, era nahiko naturalki, ni pixkat proposatu nien historia, baina beraiek eta orduan Antigoko jaietan izan zen 2011an pixkat utzi nuela ja nire jai batzordeko kapitain rola alde batera, eta zen opari bat nahi dut niretzako, zen uste dut ere bai azkenean urte piloa egon izelamen lanean, eta lapopia sortu genuen, eta era naturalki azkenean gauden 3. kontzertua egiten Carmeneko jaietan 5.000 pertsonaren aurrean esearen teloneroa izaten, ez? Eta zangen, hostia, nore iritsi gara hain denbora gutxian, eta iraun genuen 2 urte, eta izan zen gozada bat, zeren musika mundua jada lan talde bat, eta jendearekin joatea, emanaldiak egitea, furgonetan ordu pila eta hitz egitea, soinu proba pasata eta jo arte ere ordu pila eta sakonki hitz egiten, gauz pilo bat hitz egiten bizitzari buruz, eta opari ederra izan da, ez? Kontzertuetatik ere aparte. Lasai, zuek lasai. Jendea dago hemen lanean, eta ez da ez pasatzen, elkarte bat da. Lasai, zuek segi. Jai batzorda esan duzula, hor bai, 2011an hasi zen duten la popia, eta nik uste dut izan zela 2008ko
krisiarengatik eta jai batzordeak eta ez dutela inbeste diru eta hori indartzeko, ez? Ezin dugu talde bat lortu, Bai, benetan, makoki horrela izan zen, pixka bat izan zen, ostia, diru gutxi dugu, eta goratzen naiz izan zela lehenengo kontzertua jaietan, antiguoko jaietan, zesatek, gu, eta ez dakitze beste talde, baina izan zen pixka bat, ostia, diru gutxi dago, ze egin dezakego auzoan giro bat sortzeko, ez? Eta esan genuen, nik lapoia asko maite dut, eta maite nuen, eta ostia, talde bat egingo dugu, eta nik uste dut telonero bezala, jendea hurbilduko dela gu ikustea. Eta gertatu zen Antiguan izan zen, estrenoaren egunean, gu oso ordurik genduen, baina jende pilo etorri zela, gero ere ondo funtzionatu zuela, musikalki indartsua ginelako, eta gero ere nik ahotsarekin eta mikroarekin nahiko show antolatzen nuelako, eta naturalki, hori, udara horretarako geunden jotzen hori, Carmenetan 5.000 persona aurrean, gero hilabete bat beranduago kaotiko edo faiatu zuen, eta deitu ziguten azken momentuan jotzeko ere Reinzirekin, eta jo genuen, eta hor nik uste dut izan zela buma, eta seginen deia jasotzen, eta horrela ginen ero moduan 2 urtetan zehar, eta jotzen Euskal Herriko urte batean egon ginen Euskal Herriko 4 kapitaletan, Iruñan, Gasteizen, Bilbon eta Donostin jotzen, izan zen la hostia. Eta egiten genuen maitasunez, ondo pasatzeko, eta bueno, proiektua bezala, hasi egiten diren bezala, hor bukatzen dira, eta hor bukatu zen 2013an urrian edo, Agurainen gaztegunean, Agurainen gainera sakrilegioa egiten, Lapoiaren herrian, hor bukatu genuen. Jai batzordea ipatu dezunez, niri bai interesatzen zaidala hitz egin dezagun pixka bat, zer da bertatik eraman dezun onena, eta zer ere txarrena. Honena nik uste dut izan dela ezagutzea euskal kulturaren barruan dauden altxorrak, zeren nik pasioa handia dut euskal kulturari, euskarari, eta orduan nik Antiguoko jaietara ekarri izan ditut artistak Niko Etxart, bere aitarekin hor Siberuako kontzertu bat egitea, kristona izan zela, baita ere Anestesia bezalako talde bat ekartzea, baita ere bere garaian punteoan zegoen Etxaiak talde bat ekartzea, bere garaian ere Delorean ekarri genuen, ez dakit, gero ere Antiguoko jaietan zaldila azterketa famatu hori sortu genuen, eta orduan ondartzan, eta orduan gauz batzuk egon dira, non ikusten duzu auzoko jai batzorre batek horrelako gauzak egitea, kriston altxorra dela, ez auzoarentzat bakarrik, baizik eta Donostiako gizartearentzako, zati batentzako, eta orduan oso aberasgarria dela euskararekiko eta kulturakiko. Zaldi lasterketa udaletxeak adoptatu omen nahi zuen. Bai, eske gauz batzuk gertatzen dira ere bai, karo, ikusten duzunean exitoa duela zuk antolatuko ekintza bat, udaletxeak nahi zuela bere barruan edo bere gitarauen barruan sartuta guk esan genioen, que ni padioz, que hori guk sortu genuen eta guretzako zen, eta guri kostatzen zitzaigun larun bat gaueko kontzertu baino garestiagoa, baina ikusten genuen hori egin nahi genuela guk gure eran. Eta orduan urte batzuetan zehar egin zen zaldila azterketa, eta izan zen gauz bat super interesgarria eta potentea auzo batentzako, esateko auzo bateko jai batzordeak hau antolatzen du, ez Antiguoko ikuslarentzako bakarrik, baizik eta Donosti ikuslarentzako, zen 5.000 pertsona eta dena biltzen ziren, eta orduan horrelako gauzak ere posten zaituzte, noski. Eta txarrena? Eta txarrena da, pasio asko jartzen diozunean bizitzan gauzei, gero ere decepzioa handia izaten dela, orduan ni oso persona antzerkiarekin bai, oso pasio asko jartzen diot gauzei, eta orduan gero ikusten duzu horren rekompensa edo erantzuna mingarria izaten dela askotan, edo ez dela zuen espektatibara itzultzen, eta orduan tristura ere handitzen da, eta orduan ikusten duzu energia bukatzen joaten dela, ez? Antzerkiarekin gertatu den bezala, azkenean 20 urte jarraitzen dituzu, eta ikusten duzu pixka bat ibilbide hori amaitutzat izan behar dela, bukatu behar dela, pasioa bukatzen den enean, bizitza aldatzen joan behar da. Hor dago, gauza, ematen du horrelako zerbait beti pasa behar dela. Osea, erresagoa dela proiektuak bukatzea, edo nekeagatik bukatzea, ez bukatzea bukatu behar direlako, ezik eta ezin dut, hain
errekaren kontra ezin dut hainbeste denboran egon aguantatu. Noski. Eta ematen du Bai. proiektu gizartetik sortutako edo kulturatik sortutako instituziorik gabe, diru laguntza ikaragarria handirik gabe, horrelako proiektuak finalitate hori daukatela. Noski, sistema dagoela hori, sistema prest dagoela. Sistema prest dago, zuk stop egiteko, eta azkenean, nire azken antzeslanean, raparekinen bukeran hori kontatzen dut, eta asko maite dudan lagun batek esan zian, ostia txiki, sistema garaitu egitzaitu eta esan nuen, noski, gu edade bat gaztea zerenean, izan gazte, izan gaizto, eta heldua zerenean, izan heldu, eta izan bildurrez, baina sistemak beti dagor gure kontra egin nahian, eta orduan poieki zu energia hori bukatzen dijoa, zure energia, eta orduan azkenean nekatu egiten zara, eta orduan sistemak irabazi egiten du, eta orduan zuk egindako lana hori urte horietan bai txalotu baruzu eta arrozenditu bartzea, baina ikusten duzu sistemak azkenean dagola zu garaitzeko, ez izateko underground bat bizitza honetan, eta sartu bartzara betiko metodoetatik ez aurrera jarraitzeko. Vale. Hortan sartuko gara beranduago, utziko dugu kronologiaren bukaerarako, zeren gutxi gara bera 2011-2013an gaude, eta zure Wikipedian agertzen ez den gauz bat egin genuen juntu, no barkamena eskatu behar dizuan, zenen ez dut inoiz publikora eraman. Gidoi bat pasan izun, musika banda bat nuen zehazki gidoira lotuta zegoena, eta poeta bat ezaguna dana, eta ez duana hemen izena esango bazpada ere, hitzak idatzi zizkidan zehazki abesti horretan enkajatzeko. Ez dakit asko goratzen dezun, ni Aldezarrean kursal inguruan, ensantxe inguruan bizi dintzenekoa, egin nahi nuen alako argazki metrai bat. Argazkiak aterata dauzkagu, eta ez dut ezer gehiago egin, eta naiz eta gidoia, letrak, eta musika dudan, dena dut, baina bai argazki horiekin nahi nuela egin alako ilustrazio bat, eta hainbeste proiektutan egon naizen sartuta, batzutan ahaztu egiten nuelako eta beste batzuetan ez nuelako denborarik, hor dauzkat oraindik. Eta ez dakit zer gogoratzen dezun garai egitaz. Ez oroitzen naiz, egon ginela bretxa aldean gau bat, gaueko 10etan, eta holan. Eta ez da ezer pertsonala, baina, karo, proiektuak aurrera ateratzea, badakizu asko kostatzen da, proiektu batzuk beti gelditzen dira hor kongeladorean, besti batzuk ateratzen dira aurrera Marroma kulturala hau bezala egiten zutela kriston lana eta bar, orduan da esatea sormenaren mundua oso gorra dela, eta batzutan proiektu batzuk hor gelditzen dira, eta nik beti izan hoi didate, beti dudala kapazitatea proiektuak aurrera emateko aintzinera. Eta orduan neukan pilotako entrenatzaile bat, esate zehala, hay que tener una novia que se llama Constancia, ez? Eta orduan ni nahiko konstante izan naiz, eta nahiko buru gogorra, esaten nire proiektuak niretzako pasioa dira, lehenengo gauza dira, naiz hori ere edukitzea buruan eta bihotzean gauz batzuk ez dituzte laguntzen, ez? Pertsonalki eta barre, zure sormen hau lehenengo bidea edo lehenengo meta baldin badira, beste gauz batzuk atzean gelditzen dira, eta gero horrek ere sakrifizioak ekartzen ditu, baina proiektuak aurrera matea laguntzen du eta konstante hori ikutzen du, gero proiektuak estreno batera emateko, eta gero estrenatzen duzunean, bidai hori aurrera emateko, ez? Bai, orain hitz egiten zaudela, pentsatu dut edo okurritu zait, ni egin ditudan proiektu guztiak, adibidez hori ez zala aurreratera nire proiektu propioa zelako, eta aldiz aurreratera ditudala besteen proiektuetan lagundu dudanean. Ke bueno, bai. Eta igual da hori, nire proiektuak, zakit, orain modan dago esatea el síndrome del impostor, delakoa, eta beste guztietan, bueno, nola ni egin dezakedan ez dagoelako beste inor, inguruan, eta igual gaizki dago esatea, naiz eta orain dela gutxi Oier Arantzabalekin hitz egiten, atera nuen gaia bere bai, ni ez naiz
konsideratzen ona ontarako. Esan dizut, ni ez naiz euskaldun ona edo trebea eta ez da ere komunikatzaile ona. Baina gaur egun, Marrumako proiektua eta podcastak eta aurrera ateratzen nahi bagenuen, norbait jarri bartzan. Izlari talde bat genuen, 5 urte pasa dira, bakoitza bere bidea egin behar du, eta orduan esan bani jarriko naiz, mikrofonen aurrean, naiz eta onena ez naizen. Orduan ez daukat sindrome del impostor hori. Ez naiz ona, baina gaurkoz, pixkat dagoen bakarra naizela. Orduan egin dezaket, edo sentitzen naiz indartsu hau egiteko, eta aurrera. Baina zure proiektu propioak aurrera ateratzeko gaitasuna duzu, eta bai ze indar berezia izan behar den errekaren kontra eta ez hau egingo dut, eta gainean ez da bakarrik antzezlana. Da, gidoia, antzezlana, argiak eta zure parafernalia guztian amaten dezu, pertsonak ere laguntzeko eta horrela. Neri ere bai, noiz behinka esan diazu, argazki batzuk edo ateatzeko, hori ere bai lortu behar da. Osea, ni batzutan esaten duala bai, alduanean, baina lanbide bat daukat eta batzutan ezin da. Orduan, bai, aspektu askotan lan egin behar dezula, eta batzuetan, sare sozialak eta horrela, niretzako nekagarrienak direna, aurrera ateratzeko gaitasuna duzu. Zu nola ikusten duzu zure buruarekiko, ni esan dizut, ni gai naiz hau egiteko, dagoen bakarra naizelako, baina zu ze gaitasun ikusten duzu zugan, bereziki indartsua hori den aurrera atera alizateko. Edo orain arte atera alizateko. Orain arte dena aurrera ateratzeko, zen orain janekatzen dago. Orain arte dena aurrera atera dut, niretzako prioridadea handi bat nire bizitzan hori izan delako, baina beti ezin da hori izan. Eta orduan horrek egiten du ere bai, bizitzako beste gauz batzuk, bigarren maila batean jartzean, eta orduan ez dakit, orain aste bukara egon naiz bakarrik mendian eta nire mobidarekin buruan eta irakurtzen, eta bar orduan gauzei egiten dute bakarrade batean sartzea, zure proiektuak aurrera ateratzeko, eta orduan energia guzti hori jartzen duzu hortan, orduan guai da, ateratzen dituzulako proiektuak, eta nik sortea dut egiten dudalako 30 piko bolo urtean, baina ostra, ere esfortzua oso handia da, eta ere orain somatzen ari naiz, horrek daukan eraginan eregan, potentea dela, eta artistearen mundua oso bakartia da, eta monologistaren mundua oso bakartia da, egiten ditugu kilometro pilo bat bakarrik, egiten dugu boloa, itzultzen gara bakarrik gure etxera, eta hori ez da erresa ematen. Kantautorean antzera. Bai, kantautorean antzera edo... Talde batekin zoazenean, daukazu feedbacka, edo daukazu ordu mortu horiek, konpainian zaude, eta bai, nekatuta gaude eta abar, baina, itxoiten edo txorrada bat esan, eta venga, aurrera. Edo nekatuta baldin bat zaude, beste batek idatu dezake, eta baina bakarri zaudenean, orduan dena dago zure suspensean, denago zure esku, eta orduan bai onerako, emanaldia ondo irtetzen bada, baina gero ere hori, bueltatzeko balmasedatik, ostiral bat, gaueko 11etan, orduan gogorra da, bizitza hori ere bai. Eta horrek eragiten du ere bai, hori zure bizitzako ikuspegi batzuk beste maila batean jartzea. Orduan da mundu bat sortzailearena oso polita dela, baina oso gorra dela ere bai, noski, eta nire kasuan ere lana egiten dut mantenimenduan beste lan bat dut, zeren ezin naiz ontatik bizita, orduan areta gorragoa egiten du. Baina ere dauka, ni beti izaten dut romantiko bat naiz, nire herriarekiko, euskararekiko, eta beti saiatzen naiz baiezkoa emanaldi batean esaten, eta ez dakin noraino juten, emanaldi bat egitea uste dudalako edozein herrik, gure herrian, eskubidea duela, kulturaz, euskaraz gozatzeko. Gogoratu diazu beste lanbide bat daukazu, lanbide bat daukazu, ez duena zer ikusirik antzezlanarekin eta bar, eta hor... Behin edo gehiagotan, zeni egin nuen saiakera bate bai, argazkilingintzan nen bilenez, argazkilaritzaz bizitzeko. Eta oso urtu egutxita, biak uztartzen dituen, jakiteko, ontatik bizi ninteke. Esan nunez. Zeren ikusten nuen oso lanbide sakrifikatua, beti lanak bilatzen egon behar, autonomo lana. Eta gainean esan ziaten, zegatik ez duzu bilatzen bizitzea... komunikazioaz, edo gehiago gustatzen zaidan lanbide batez.
Eta esaten nuen, ez autonomo izateak behartuko nauelako lan egitea 15 ordu, ez balin bada lanean pentsatzen lanak bilatzen eta abar, eta gaurkoz, eta 22 urte daramatzat, fabrika sistrin batean lan egiten dut, baina horrek balio bat ematen dit, edo diru bat ematen dit, ez preokupaturik egoteko nola bizi zertan alokairua ordaindu eta abar, eta beste ordu batzu dauzkategunean proiektu ezberdinei dedikatzeko. Eta hori izan daiteke, groseko jaiak, piratak edo dena delakoa. Eta hor, usteet, aukeratu dugunak, bueno, igual zu nahiko zenukela saltu hori eman, antzez lanaz bizitzeko eta bar. Ja ez. Baina bai, erabakitzen dugunak, bai, izan mundu artistiko bat, edo musikari askok bezala, baina zure lanbidea daukazu, non salbatzen duen eguna, salbatzen duen jan alizatea, edo etxe bat ordaindu alizatea, beste sakrifizio mota bat dela. Erabakitzen duzu, ondo bizi. Preokupazio handirik gabe bizitzea, baina horrek baliotzen dizula, alduntzen dizulako beste ordu batzuetan, beste gauza batzutara dedikatzea. Ni ezingo nuke egin marruma kulturalak, edo beste komunikazio lan batzuk, ez banegon, arratsaldeko 2 edo 3 ordu horiek gaur egun ezinezkoa da. Ordu horiek dedikatzen dizkiodalako aurrari, eta beste lan bat da, baina... Bai, ez beti erraiten dut, ni ezingo nintzake herri txikira batera jun 100 euroren truke, monologo bat egitea, ez baldin banuke nire lana izango, zeren nire lana bakarrik izango baltzen artistuaren mundua, edo zein herrietan eskatu beharko nuke katxet bat pagatzeko, zeren ni hortaz bizi naiz, ez? Eta dagoz bazdadere ez nuela hortan erori nahi eta esatea ni lan bat dut eta gero beste lan hau dut deran artistaren mundua eta orduan segun ze herritara noan eta segun ze baldintza dauden leku batean edo bestean joango naiz edo ulertuko dut herri bakoitzean ze baldintza dauden baina nire leheneko intentzioa beti izaten da baietz esatea eta herrietara jutea eta eskubidea duelako edo zein herrik euskarazko kultura bat izatea eta nire kasuan monologoena oso erresa da teknikoki mikrofono bat jartzea eta bafle bat eta orduan horrek laguntzen du ere baina edo zein Euskal Herriko edo zein herrietara jutea nahiz izan Burgin, Tafaian edo Bermeon, ez? Eta orduan horrek laguntzen dit egiten, eta gero ere dago prekarietatearena, artistarena, que la hostia da Euskal Herrian bizi dala jende gehiago kulturaretik. Bai teknikariak direnak, bai udaletxetan lan egiten dutenak, edo bai gestoreak, edo bai musika teknikariak, artistak baino, hori dagoz bat ez dudan ulertzen. Sortzailea denak, azkenean prekaridadea handiago batean bizi da Euskal Herrian, edo estatuan ere bai, que kulturaren beste alde batetik bizi denak hori, programadoreak, udaletxetan lan egite dutenak, eta ez? Eta orduan da, prekaridade hori artistak daukana, hori dena gizarteak ondo ikusten du. Ez lokeai, esaten den hori, eta listo, ez? Baina hori da gauz bat aldatu beharko litzakena. Beti izaten didate iparraldeko lagunak, ni iparraldekoa izango banin, segurazki hortaz biziko nintzake, arazori gabe, urtean 40 piko bolo egiten ditu dalako. Bai, Jurgi izan genuen hemen pixkat esplikatu zigun pandemian eta beraiek zuten inem antzekoa edo lanbide antzekoa, non egia da lan egin bitartean, zati handi bat estatuari eman behar diozula, baina gero pandemia bezalako bat iristen denean salbu zaude urte batez, eta gainan beraiei luzatu egin zieten, pandemia nahiko garratza izan zelako, eta hori hemen ni seguele. Ni seguele, bai. Eta gero ere bai hemen kulturaren mundua, eta badago pixka bat oso eraikitua eta oso makinatua, ez? Eta beti esaten dut, 20 urte dagoetan zehar, antzoki zirkuitoan edo sarean beraiek dutena Eusko Jaurlaritzak mugitzen duen mobide bat sarean sartzeko oso zail da eta horrez batzea sartzen, antzokien munduan sartzea oso zaila da, eta orduan da la coletilla que se muerde la cola edo esaten den bezala, eta orduan
hori ez baduzu lortzen, orduan gelitzen zaizuna da, prekaritate batean bizitzea, eta ni pozik bizitzan naiz prekaritate batean, zeren horrek lagundu dit, Euskal Herriko edozein herrietara jutea, naiz izan Lekunberrin, edo Lekunberri ondoan, edo Nafarroko herri txiki batean, baina noski horrek eskatzen duena ere beste lanbide bat izan behar duzula. Eta nik azkeneko lanbide hau ere hori hartu nuen, antzerkiarentzako denbora ematen zidalako. Bai, batzutan aukeratu behar dira dirua eta denbora librea. Hori da. Ez dakizu bereziki artistak aipatu dituzu, baina artisten barruan daude musikariak, aktoreak, marrazkilariak, poetak, bai. Ez dakit, denekin konparatuta, beste batzuk baina hobeto ikusten duzun burua, nik bete zaten ditut, lagun asko ditut musikariak, zeren nik musika kontzertu pilo bat antolatu ditut, por cierto urtarriak 13 dokan Lisabo, ere antolatu dut. Orduan lehenago jarri barko dugu podcasta. Baina bai, oraindik jarraitzen du gauzak antolatzen, oso, beti zaten du romantiko bat naizelako Euskal Herriaren buruz. Eta orduan hitz egiten ari ginena, zertza? Bereziki, ez dakit, sortetsuagoa ikusten duzun burua beste artistekiko. Musikariekin konparatuta, azkenean orain monologo piloa egiten ditut, eta orain pixka bat hori ere dagola dokako mobidan asuntoarekin, eta barre libreak ekarri duen monologista olatu horrekin, daude saioak, eta orduan normalki musikari batek baina hobeto kobratzen dugu, ez? Naiz eta... Claro, musikat bat edo musikati talde bat gero zatitu egin behar dute hori pastela. Eta orduan gu bakarri juten gara, eta normalki antzerkia nahiko ondo pagatuta dago, entre komillas, esaten den bezala, ez? Eta beti esaten dut, nik azken antzeslanean hitz egiten duela Euskal Herriko historiari buruz, eta txiki bukatzen dela, eta ja nekatuta dagoela, eta hile egingo dela, ez? Ere izan nahi dudalako dela, azkenan Euskal Herrian artista pilo dago, non idazleak direnak, edo poetak direnak, edo filosofak direnak, edo margotu egiten dutenak, oso zail dutelako bere bilbidea jorratzea, ez? Nik azkenean... 20 urtean ostean, baina azkeneko 5-6 urtetan egite ditute 30 emanaldi eta normalki ondo kobratzen dut eta ematen dit aurrean jarraitzeko eta ematen dit bidai horiek pagatzeko edo gelditzeko lo egiten ez dakinon eta oraindik artista asko daude oso era prekario bizi direnak. Zeren adibidez kantautore batek ditu zu bezalako denbora, huts horiek bidaiak eta bar, baina zailagoa dauka lekuak aurkitzeko non jo, zeren geroz eta zailagoa da tabernetan adibidez, kontzertu bat ematea naiz eta akustikoan izan, naiz eta bakarrik gitarrarekin jo, eta aldiz, oraingoz gutxienez monologo bat egiteko edo bakarrizketa bat egiteko, oraingoz ez dago restrikziorik ni dakidala. Ez, gertatzen da musikariak pilo bat daude, kantautoreak pilo bat daude, bai... mutilak eta orain eskapillo bat ere ateratzen ari dira eta orduan gure kasuan monologista euskalduna gutxi dare, gero ere nik esaten dut beti erresa direna kontratatzeko ni bezala gutxi daude, zen batzuk eskazituzte kondizio batzuk edo katxe batzuk eta nik badakit leku bakoitzaren errealitatea kontatzen didate eta nik sinisten dut eta orduan bidaiatzen dut badakidanaz nora noan eta zenbategatik noan, ez? Eta zertarako noan, dela ere garrantzitsua, ez? Zertarako zoazen show bat egitea. Orduan gauz guzti horiek aurrera eramateko gure kasuan normalki ondo jabetzen dira ere antolatzaileak eta neri behintzat suertea dut eta baloratzen dute azkenean nire lana zen lan bat da. Eta urte askoloko lana izan dela, nola esaten den bezala haziak ereiten gero zuri deitu alizateko, zeren hasieran zu egin beharko zenuke lan bilaketa hori, beste lan bat dena bilatzeko kontratuak non jo eta abar, non antzestu eta abar, eta gero hasi dira zu deitzen, baina lan edo laguntasun hori ere induzulako. Beti erraiten dut, azkenean ikuskizun bat egiten duen herri batean, ez?
beti saiatzen naiz herria konkistatzen, ez? Herria maite mintzen, enamoratzen, berriz ere nire telefonoa gordetzeko, urrengo ikuskizuna egiten dudanan berriz ere joateko, eta hori gertu zait, herria askotan, eta hori niretzako da saririk politenetakoa, ez? Edo herri batera junda, ondoko herriko bat etorri dela, eta zatea, ostia, txiki pasatzure telefonoa, nire herrian ere eramango zeitu dalako, ez? Eta orduan, sare hori sortzean, niretzako izan da, 20 urte hauetan gauzik politenetakoa, eta lortu dudala, eta orain ere ikuskizun berriarekin, bidaltzen dugu WhatsApp den ikuskizuna antolatzaile ezberdinei, eta askok erantzuten didate, eta baina gero ere gertatzen da, 20 urte ostean ere bai, lehen ziren antolatzaileek orain gurasoa dira, ez dira gaztetxetan edo underground mugimenduan bizitzen edo herri txikietako antolatzaileak ez dira, eta orduan jak ere bai kontaktu edo sare hori galdu eginda, ez? Eta egin berituzu sare berriak. Eta orduan hor sare sozialen mundua sartzen da, eta askotan idazten didate sare sozialetatik, non jende gazteagoa den, askoz gazteagoa, eta idazten didate emanaldi bat egiteko, eta ez hostia, nola dakizuen ere berri, ez? Igual dira, 15 urte ni baino gazteagoak, ez? Eta horrek ere emozionatzen hau, eta unkitzen hau, eta hostia, herri honetara jungo naiz eta izan ni baino 20 urte gazteagoak. Hor laguntzen du zerbait bideo bat viral bihurtzen denean, herriekiko txisteak bezala, hor batean dei pila bat eta gonbidapen pila bat, ez? Bueno, ojalá, ez, herrien agertu zenean ere, benetan, beti erraiten dut hori, oso forma naturalean sortu zen, ez genuen ni jo nintzen Euskadi Gazteara promozionatzea 40 urte taldapan bere ikuskizuna, Telleria anaiak eta programa horretan, Euskadi Gazteko horretan, beraiek ez zidaten ezagutzen, hor botanuen monologo zati bat, hor botanuen herriena, eta orduan norbaitek, ez dakigu nork, egin zuen hori WhatsAppez bidaltzen hasi lagunei eta bar, eta 2-3 egunetan viralizatu zen Euskal Herri osotik, ez? Eta orduan, enetako da zerbait ikusgarria eta emozionantea, betirako geltuko den gauz bat, nola pertsona bat sortzen du txiste batzuk, arroio txikito dela kalzada bat bezala, Euskal Herrian, sortzen ditu txiste batzuk, eta Euskal Herri osotikan edatzen dira, non iritsi ziren Hego Amerikako eta Amerikako euskaldunentzako, baita ere Europan bizi ziren euskaldunentzako, eta niretzako da opari bat beti nire barnean gordeko dudana, ez? Nola audio hori bilalizatu zen, baina ere bere artistikoki, bere ikuspegi txarra zuen, inork etzekila ni nintzela, zenetzan nire aurpegia ikusten, nire izena agertzen, eta orduan horrek ekarri zuen, norbaitek taktika bat antolatuko balu hori egiteko, ingo zuen beste modu batean, baina nola naturalki norbaitek egin zuen, eta viralizatu zen, Euskadi Gaztetikan 3 egunetara edo ditu ziren, ostia txiki virala eginda, baina guk ez dugu bidaldu, ez dugu dirurik jarri, eta nik gutxiago, ez dakit ez nola biltzen den WhatsAppa, eta orduan naturalki ere gertatzea, pozgarra izan zen, eta ikustea 3 aste horietan zenbat WhatsApp jaso txiki herrien izenekin, edo txikiri izenak, herri berrien izenak bidaltzea eta bar, izan zen ezako unkigarria, eta esatea, ez dakit noiz, hori gelditu da euskal kulturaren instante horren barnean, zen gero Kikia Monarrizte deitu zidan, da euskal ikaskuntzaren barnean ere sartuta dagoia, eta gero ere asko unkitu ninduen gauz bat izan zen Bizkaian, ume bat hurbil zaidala, besargatu ninduen, eta errantzidan ni jo nintzen ere ikastolara nere egin zutelako pixka bat artista txapelketa horietako bat, eta ni jo nintzen zure txistekin. Eta niretzako 8 urteko ume batek hori izatea, unkitu ninduen pilo bat, ez? Eta esatea, ostia, belaunaldi berriek euskaraz humorea ere lantzen dute. Ze guai. Hori pesadat. Pixkatitz, gaur publikoa daukago. Leno hemen lanean zudenak, baten eseri eta guri begira. Gotxa pixkat ematen dituzen, daude artistak hemen ere bai, eta... Gero ere bai, hori, 2013an izan zen Amets zirkoa salgai? Amalau. Hor, hasi ginen, elkarlanean gutxi gora bera, antzez lan bat egin behar zenuten gaztestenan, Amets zirkoa salgai, eta esan zaila, makoki, etorri zaitezke argazki batzuk ateatzea? Pixkat, karo, ni kontzertu argazkilaritzan den milenez, imaginatzen, antzez lan bat nola atera argazkiak. Orduan, aterako ditut argazki batzuk, pixkat leheno filmetan eta agertzen zan bezala, zineetan filmeko irudi batzuk, eta ber nola di joan. Baina atear nizuen argazki bat, gertutik estenatokian. Hostia,
eta hori... Afitxa, eta esan un, hemen kartel bat egin daiteke. Eta hasi nintzen editatzen Photoshopen eta sartzen gauzak eta irudiak eta bar, eta esan un, kartela. Eta hortik aurrera, kartel hori ikusi nun 1000 aldiz. Bai, bueno, behintzat 53 aldiz bai, eta lauz izan zen, zeren gero imprimatzera eman esan zidan, imprimateikoa, bikote hoia izan zen, eta izan zen, hostia txiki, baina nola lortu ez eta arrezibelego, segundu batean. Eta orduan askotan, enetako naturaltasuna eta lehen bazkalien hitz egin duguna. Erakutsiko dugu hemen podcasta ikusten da entzako. Ontsa. Eta orduan horrek naturaltasunaren bidez askotan gauz kristonak sortzen dira, eta orduan kartel hori izan zen kartel bat oso guapoa, hor gelditu zela, eta gero ere bai bat isek egin zuen logo txiki bat, eta bar, eta 2008an amaitzirkoa sortu genuen, eta hor poitena izan zen, hori euskalki ezberdinak erabiltzen hasi ginela, zeren nik miresmena dut, Sibirutarra edo Ronkariera eta bar, eta gaztezenan estrenatzeko aukera izan genuen oso kondizio poitetan, eta bete egintzen aretoa, eta barre plan, eta egon genuen 2 urteko bira, berriz ere dokan bukatu genuen arte ez, eta hor ikusten zen zirko bat dekadentea Euskal Herriaren kultura ikusten zela, non euskalki ezberdinak erabiliz, euskal artista ezberdinak erabiliz, nola euskal kulturaren gabeziak ere ikusten zian, era umore oso beltz batean ez, baina errealitateko batean. Beti botako izu eta aurpegira, bai horrekin, bai gero beste antzeslan batzuk ez grabatu izana. Bai, horazkenean ez gaudu produktora batean. Eta zaila da, eta azkeneko instanteari izten denean, eta estrenuari izten denean, eta bukaeri izten denean, azkenean txiki biditu 1000 gauza buruan, eta dauz bat usten dugula beti ez era lehenengo etapa batean bezala, eta orduan bai, pena da, baina ustut zirkoarena grabatu dago Victoria Eugenian, bai. Non dago? Pasako izut. Egon ginelako Victoria Eugenian, uste dut, gainera, Euskalan talderik ez da egon. Egon ginela 6 gau Victoria Eugenian, udara batean egiten, Victoria Eugenia klubean hori bai. Baina 6 gau jarraian egiten, asteartetik igandera ematen genula Madrien geudela hor antzerki bat egiten, eta hor grabatu zen. 2 bolo egintzia, osea, 2 bolo grabatu genituen. 6 egunetan. Bale, baina hori non dago? DVD-an etxean. Eta ez dezu egoko youtubera edo? Pasako hit eta jo. Joder! Kriston balioa dauka. Jendeak ikusi dezan ze... Hor, poite... Gaina graziosoa, oso graziosoa. Antzeslan horrekin poitena izan zen, gero jendea Donostitik, eta ezagunak eta prefosta eta horrelako hitzak esate zituztela, eta Jurgin Magoa zegoen lapurdikoa, eta txistea zen koletilla hori lagunak eta esaten zutela, eta esaten behintzat arteak laguntzen du batzutan, ez? Horrelako gauzak, inkluso behin kolpaturekin junginen kaskagorrira jotzea hor 5.000 personen aurrean, eta teknikaria txiki nola esaten zen un antzeslanean prefosta, eta zantzian, dara magu 2 hilabete kuadrian prefosta esaten, eta netzako hori da lorpen bat, zuk zerbait sortzea, eta izatea bilbide bat, ez? Baina ordu handik, txiki aktoreak, mikrofonoa eta uzkanean aurrean, edo antzeslan batean dagoenean, badu melodia bat hitz egiterakoan. Ez dana Donostiarra era bat, ez dakitzen balekutakoa dana, onkixin... Bai, saiatzen aizelako, mintzatzen, pixka bat, gazte bukaran ere bai, Araban izan naiz, edo mendian eta bar, eta maite dudalako Euskal Herria, eta maite dut Erronkariera, edo maite du Siberuara jutea maskaradak ikustea eta Siberutarra entzutera, eta orduan usten dut Euskararen aberastasuna ez plazaratzea gustatzen zait, eta jakitea Euskara dela hizkuntza bat, baina ditula pulpo bat bezala, olagarro bat bezala euskalki ezberdinak, eta hoiek dira oso aberatsak, eta hoiek ezin direla galdu, zeren kriston esentzia ematen dute gure herriari eta gure izaerari, euskalkiek, noski. Ordu handik, antzeslanetan ezakit, baina
bai bakarrizketetan beti sartu dituzula alako hitzak eta... Bai, eta onkixin txikiren bakarrizketara, hori Euskadi Gaztean egiten nuen bakarrizketak, astero botatzen nuen, eta gero teieria nahiak beti goratzen zidaten, horrekin kriston parra botatzen dituztela, eta niretzako zan, zerbait naturala esatea, onkixin, hitz bat oso berezia, baina euskaraz dela, eta superaberazgarria dela, ez? Ni jakin nuen zer zen, iparraldean egon nintzenean, eta ikusi nuen etxe sarretan jartzen dian felpudoetan hor agertzen zalako idatzita. Bai. Gero ez dakiz, eske hemen Wikipedia kolpatu egon zinen ere bai. Bai, bueno, hori... Pixka lapopjaren jarraipen bat bezala. Eta, bueno, 40 urte eta aldapan beraniek. Bai, hori 2019an. Bai, Donostiko Poltsikoan jaialdian estrenatu nuen, egin dituen 3 emanaldi, eta justuki izan zen hori Euskadi Gaztera joan nintzenean aurkeztera, herrien txistena egin nuena, eta izan zela hor herriena birala, eta unkigarra izan zen, zeren Donostian egin dituen 3. emanaldian eta hurrengoak ni joan herrien izenak txisteak botatzea eta jendeak erantzutu egiten zuen, ez? Eta mantzen zuen ia Lapoiaren kontzertu bat bezala eta ni ezagutzen zituzten txisteak. Superunkituta zen esan ostia, hori lortzea uste dut oso zaila dela, ez? Eta besti batekin lortzea zaila baldin bada, antzerkiarekin gehiago eta orduan horrek eman zidan ere auspoa eta jarraitzeko, eta 40 urte taldapan berarekin egin ditute 130 bolo baino gehiago gaur arte, hori pandemia egondala erditik, baina pandemiak guri nahiko lagundu zigun kultura izan zelako lehenengoa ateak zabaltzen gizarteari, eta gu nahiko emanaldi egin genitun bai birritan bortxatuarekin eta bai monologoarekin ere bai. 40 urte notatu zenun bajo hori, errealitatetik sortutako gidoi bat da? Bueno, errealitatea beti da, baina beti gezurra da ere bai, ez? Egia den guztia gezurra da, eta holtza gainean kontatzen den guztia egia da, baina gezurra da aldi berean ere bai. Orduan nire kasuan ziren gauzak nik bizitakoak edo nire lagunak kontatutakoak, baina esageratua eta pixka bat humorea sortzeko intentzioarekin, eta 60 minutuko ikuskizuna da, eta jendeak parrugari egiten zituen 60 minutu horietan zehar, zeren behin gainera Kikea Monarriz etorri zela, Tolosara ikuskizun bat esan zian, ostia txiki. Ez nuen espero hainbeste aldiz jendeak kar egitea, ez par egitea, ez da ni horri asko unkitu ninduen, zeren da ikuskizun bat hori denbora askotan dituela parra egiteko momentuak, ez dalako ipuin bat edo abar. Eta orduan horrekin arro, eta 130 bolo, doa indikan jarraitzen dute egiten, naiz eta ikuskizun berria estrenatu dudan hori maiatzean. Bai, mira, stand-upean badira bi figura batez ere, bata pixkat historia bat kontatzen dutenak puntu batzuekin, puntu grazioso batzuekin, eta gero dator giroa edo, eta one-linerrak direnak, diela txisteak esaldiko. Zubiak pixkat uztartzen dituzu dauzkezulako, herrien txisteekin, bai dala, esaldi, baina bai dauzkazula zatiak non txiste den, baina gero beste batzutan hartzen dezu denbora kontatzeko historio bat eta txiste. Nik ikusten dut hori gehiago egin dudala nire azken ikuskizunean, non kontatzen dudan Euskal Herriko historia, eta noak gauza kontatzen, eta gero da txistea. Eta 40 urte eta aldapan bera horretan da txisteak ale eta gehiagin sartu, eta jendeak gehiago eta gehiago parre egitea, ez? Eta hori lortzen duzunean ikusten duzu ostia. Ez dala lortu dezula, ez? Zuk hainbeste txiste ordu batean sartzea, eta ez dakizen bat aldiz jendeak parre egitea. Eta oraingoan berriz, pixka bat da Euskal Herriko historia kontatu, eta noizean behin gaka sartzea, ez? Baina gak hori sartzen zunean funtzionatu behar du. Eta hori ere zaila da, zeren funtzionatzen ez baldin badu, itxaron behar da beste pixka bat, beste gak bat etorri arte. Estrofa guzti bat prestatu duzu bromantzako. Ezin dezuna da, vale. Eta ze formaturekin ikusten duzu zure burua hobe?
Jo, orain ikusten dut honekin hobe dela hori historia bat kontatu eta gaka bota zeren niretzako antzerkia, sormena da zerbait, niretzako aurrera edo gorago egin behar dudala eta orduan azken antzeslan honekin txikiren Euskal Herriko historiari buruz nahi nuen sortu bakarrizketa bat, baina ez izatea gak soiak eta ez da ere mikro aurrean bakarrik hitz egitea, baizik eta humorezko antzeslan bat sortzea pertsonai ezberdinekin, musika ezberdinekin, efektu ezberdinekin eta bar, borobiltzeko antzeslan bat, non izango zen bakarrizketa bat humorezkoa, baina oso antzestua. Zeren Frantzian, asko fijatu nintzen Frantziako monologistetan eta Frantziako monologistak oso aktore onak izaten dira normalki, dira aktoreak, direla oso onak, eta orduan egiten dituzte monologoak. Estatu Espainiarrean askotan da ezberdina, ez? Bai, osea, a ber, Estatu Espainiarrean pasatzen gauza bat, el Club de la Comediak mina asko egin ziona, bazegoela monologista talde bat, beraien gidoiak idazten zituztenak, eta inkluso el Club de la Comediantzako idazten hasi zienak, baina behin telebista generalistetara salto eman zutenean, eskatu zituzten aurpegi ezagunak. Orduan, aktoreak hartu eta gidoi bat ikasi. Ze pasatzen da, zure testua ez denean, zure hizkera ez denean, zu mamitu ez duzun gauza bat ez denean, ez aizula natural agertzen. Eta haude, aktore batzuk, ja, grazia daukatenak, eta erre esateatzen zaizkienak, baina beste aktore batzuk ikuste zula ez zaude zure salsan. Hombre, hori barre librean ere gertu zen beste maila batean, baina ere gertu zen, orduan gertu zen, ez zera natural irteten, ez? Eta orduan egon daiteke aktore bat, Goyo Jimenez, estatu mailan dela nivel top, edo... eta orduan antzesteko moduan eta ikusten zaiola, eta beste bat izan daitekela JJ Bakero dela poligonero bat, atera dela tabernazulotik, baina ikusten da hain naturala dela eta hain eroa dela, orduan hain naturaltasun horrek grazia egiten dizula eta bidan on dagoen, en el top 10 estadu mailan. Orduan nik ustartu nahi nuen pixka bat azkeneko ikuskizunari begira, pixka bat txiki monologista energetiko hori, baina beste baita ere aktore modu hori, eta pixkatu ustartu ez, Frantziarean egite duten moduan, eta hortik ikuskizun bat atera, eta hortara iritsi naiz, eta content naiz. Bai, zure bakarrizketetan bai daukazula hori, leno objektuak eta esan ditugun bezala bai daukazula espresibidade asko. Ze batzuk dira, esertzen dira publikoari begira, eta kontatzen dizute historia bat, izan zitekena nola zan hoi, sabenak elke diu. Bai, Eugenio. Eugenio, azkenean txisteak ziela, baina ezer egin gabe, eta bere grazia hortan zegoen. Txuxe, bai. Eta beste batzuk dira, hori, askoz espresiboagoak, baina ez hainbeste antzezlana. Zu antzestu egiten duzu, eta hori, objektuak erabiltzen dituzu, argiak, soinua... Elurra. Kea ere, bai, azkenean, ke faltxua. Bai, hori egin nahi nulako, eta uste dute saioarekin behin afaltzen egon ginen bezala birritan bortxatua bukatu genuen esan niola, uste dut birritan bortxatua baina antzeslan hobeagorik ez dugula sortuko, ez da idatziko, eta orduan utzi egingo dugu, eta uste dut antzeslan honekin ere, monologo honekin ere bai, ez dut uste egingo dudanik monologo bat, hau baino hobea, niretzako, eta orduan utzi egingo dut. Bueno, sartu gaitezen hortan, birritan bortxatua, 2019an iritsi izan. Gogoratzen dut, bueno, lehen ez dizut esan, baina 40 urte eta aldapan beraniek horre bai argazkiak ateran izkizun. Eske, hortan ere bai, batean, zuek jakin dezazuen. Deituta, apamakoki, argazki batzu nahi nituzken, monologo berrirako, eta ezer jakin gabe, set bat prestatu behar izan nuen, amaren lokaltxo batean, eta imaginatzen nuen, claro, stand-up bat, beti el Club de la Comedia pareta ladrillozkoa, eta fokoazo bat, eta orain ez nuke horrela egingo, baina batean maleta bat ireki zenun, eta kesila kopa egin tonik, no seke, eta orduan egin genituen kartel pila bat, formatua urrutitik berdina dirudiena, baina batean zeuden gineorra baso batekin, txapelakin, eta hor argazki batzuk. Baina, bueno, esaten genuen, gero esan zenun, umorea alde batetara utziko dugu, eta birritan bortxatua. Claro, kontatu zeniatenean ideia, gainan inentorren
monologoagatik baino amets zirkoa salgairen sentsazio horrekin, eta zer ingo dezue orain, eta bar, eta movida bat super ezberdinak. Atea bar dugu argazki bat, berriro esan zenian argazki bat ateratzeko, baina asko hitz egin gabe. Eta ni esan izut, hitz egin behar dugu jakiteko zer nahi dezuen. Ze hostia nahi dugu. Eta orduan egin nuen bozeto bat, nola irudikatzen nuen eta bar, dokan geratu ginen arte, zuen lagun eta familiar batzuekin. Eta atea genituen argazkiak. Ze kontatu zenidan momentu horretan, zertaz joango zen antzeslana, ni ezer ikusi gabe, sikira. Bueno, nik argita garroi nuen, bukatu genuenean zirkoa, justo udara horretan pasatzen La Manadarena, pasatzen ere Eibarko jokalari hoienak non neska antibokoa zen, eta orduan horrek asko onkitu ninduen, eta zanon, ostia. Hemen dijun behar da urrengo movida, urrengo bidaia, urrengo antzeslana, eta utziko dugu ere komedia, eta uste dudalako, eta sentitzen nuelako, saioa askoz potenteagoa egongo zela aktoreko lan horretan, drama munduan, zeren saioak drama asko lantzen du, eta oso ondo egiten du, eta orduan nik idatzi nuen bofeto bat, non bere garaian bikoteak asko lagundu zidan hori, asko hitz egiten genuen horrei buruz, jonginen Madrilera ikustea obra bat teatro kamikazera, Manadaren inguruan ere zegona eta bar, eta La Jauria, eta ostia, zeharo unkituta atera ginen, eta esan genuen, ostia, nik esan nion bikoteari, bere garaian, olako zerbait egin barut, eta hasi nintzen interneten informazio piloa lortzen, eta testua idazten, eta alako batean ja, pum, testua agertu zen, ja, 20 piko horri, eta esan ostia, hau oso potentea da. Bikotari pasanion, bera flipatu zuen, asko unkitu zen. Zure bikoteari edo saioari? Bikoteari lehenengo, pasanion, bera garbitu zidan gainera euskara oso ondo idazten duelako eta hitz egiten duelako, baina nire garaiko bikotea zen, eta orduan, ja ikusi nuenean argita garbi oso potentea zela, saioari pasanion, eta ja gelditzen hasi ginen, saioa hasiera batean ere oso eskortze egoen proiektu horrekin, ikusten genuelako drama potente hau gero non egingo genuen. Zeren azkenean Euskal Herrian, antzerkian, klitxe asko dago, komedia saldu behar da, komedia egin behar da, baina komedia egin genuenean ere bai amez zirkoarekin, nik ere nahiko zartako hartu nuen arpeien, uste nuelako egingo genituela bolo gehiago, eta ez ziren hainbeste atera, kondizioetan beti zeuden prekarioetan, eta orduan ikusten genuen bide hori ere ez zuela asko balio izan. Orduan... Hor ni uste dut dela jendeak ez zuelako ezagutu antzeslan hori. Zeren oso erreixa zen, jendea gozatzeko, jai batzutan ere bai jartzeko, oso komikoa zen, oso erraxa familia guztiantzako. Ni uste hori falta izan zela... Nik hor zartako handi hartu nuen, zeren beti pasio asko jartzen dit proiektuei, eta uste nuelako, proiektu horrekin umore absurda Euskal Herrian ez dela ia landu, Madrilen eta asko lantzen da, eta ni asko fijatu nintzen horko antzerkitaldeetan, ikusten nuelako bidea izan zekela, baina gero ikusten zen emaitza ez zala iristen, eta modu prekarioetan askotan juten ginela, teknikari batekin juten ginen, furgoneta bat ere erosi genuen, bigarren eskukoa, eta ostia, etzela ere ekonomikoki proiektu aurrera ateratzen, eta zai izaten ari zela, eta orduan, beti egin dugu pixka bat sudur puntan jarri zaiguna eta ere guretzako aktore bezala gauzak eta erronkak izan dizkela, eta orduan birritan bortxatuanekin izan zen drama bat egingo dugu, kontzekuesta guztiekin, ikusiko dugu zenbat bolo egiten ditugun, baina hau egin behar da guk antzerkitalde bezala zordio diogulako euskal gizarte honi. Eta zorionez, Gaztezenen estrenatu genuen 2 egun jarraian, eta Gaztezenakoak asko babestu gintuen, eta eskertu gintuen, eta asko sinistu zuen zu proiektuan, eta zorionez, hor estrenatu, COVID aurretik, gero COVID etorri zen, gero hasi ginen emanaldiak egiten, eta guk zoriona izan genuen 2020an egin dituela 20 piko bolo, zeren COVID-aren garaian kultura izan zen lehenengo ateak irekitzen, eta gero horrela jarraitu genuen, pasaden urteko abendura arte egin genituela 50 emanaldi, eta azkeneko emanaldia dokan egin genuen berezia, ez?
Eta hor bai, ni gutxinez esan dezaket, nik egin nuen kartel hori, inoiz baina gehiago ikusi dudala. Bai, hori, gari ginela kartelaz, bai, niretzako eta kartelarena anekdota polita badaukat, goazen aizuk bidaltzen idan WhatsAppez, eta nini joan bere garaian bikotearekin furgonetan, eta botanuen oiu bat ikusi nuen esan nuela, ostia puta, haze kartel txarra egin zuen. Eta nion, idurre gelditu furgoneta, me cauen dios. Erakutsi nuen eta zantzun, ostia. Eta unkitu ninduen ikusten nuelako, ulertu zenuela, nik pertsonalki eta nire barruan sentitzen nuen guztia plazaratzea kartel xistrin batean, esatea, ostia, hemen ikusten da gure antzeslana. Eta gero, saioari pasanion, eta bueno, pozik zoratzen, egon ginen, kartel horrekin, ere titula uste dut oso frankoa zela eta asko esaten zuela, eta orduan kartela ikusten nuen, de que iba la movida, ez? Eta orduan, edo nork zijoala ikustea, ja bazekien nondik nora jungo zen. Ikusten da zer pasatzen den esplikatzen dienean proiektu. Bai, baina bueno, esplikatu genizu, baina ez asko, baina gero. Bai, nik horatzen aiz dokaren arratsalde hori, non zu argazkak ateratze, jende haunitzekin hor, iluna argi gutxi tal, baina gero ikusi kartela, lehenengo proba eta zen, ostia. Baina hori izan zen, lehenago bota genuen kafe bat. Ni esan izuelako, ez. Jakin nahi dut zertaz di joan. La movida, bai. Pixka jakiteko nola azkenean, bueno, kontatu dezakegu. Birritan bortxatua da emakume bat bortxatua izan dena. Herriko jai batzutan, eta bar. Gero epaira di joana, eta bertan kontatu behar duen bigarrenez, eta bigarrenez sentitzen den bortxatua. Horregatik deitzen zen birritan bortxatua, ez? Claro. Askotan internetean irakurtzen dituen eta bortxatua izan zen emakume orok erraiten zuen nola askotan gogorrago egite zitzaion epaiketan zehar bizi behar izan zuen movida guzti hori gogorra da, baina bortxaketa izan zenaren gaua baino okerrago. Orduan horrek asko inpatatu ninduen. Gainean, epaiko esaldiak, benetazko esaldiak omen dira. Bai, la manadarenak eta Nagore Lafaxerenak, daukadan pena bakarra izan da, Nagore Lafaxerena ma ez dela etorri ikuskizuna ikustean, hainuelako, eta Irunen ere saiatu nintzen lortzen emaldi bat, baina ez da posible izan, baina beti daukat gogori iztakin noiz ikusten dudanean kontatzeko. Aha. Bueno, nola ja denbora pasaden, eta kartela noiz edo noiz norbaiti kontatu diodan, eta esatea, ostras, ez daiz fijatu. Hemen kontatuko dizuet. Kontatu zenianean zertaz zijoan, sortu nahi nuen, horrela, grabatua geratu da din. Sortu nahi nuen, bigarren bortxaketa horren beldurra adieraztea. Zu lehenengo bozetoetan fondoan agertzen zinen ere bai, epaile bezala, baina gero kendu zintugun, simetrikoki indar gehiago zuelako eukitzea fondo bat, neskaren silueta bere aurpegia ikusi gabe identifikatzeko hori izan daitekela edozein neska, beldur gesto batekin, horrela harrapatzen dela bere gorputza edo txikitzen duela edo, eta atzean nahi nituen aurpegi batzuk zeinek beldurra eragiten duten. Argazki horietan ikusten ziran. Eta orain, fijatu zaitezkete kartelean, pertsona zuen familia eta lagunak ziren, baina kendu nizkien bekiak, ilundu egin nizkien, eta deformatu nituen aurpegi guztiak, pixkat luzatuz, eta arraro daude. Ez dirago aurpegi normalak. Daude pixkat deformatuak esateko, hemen zerbait arraroa dago. Eta orduan, beldur horrek edo arrarotasun horrek sortzea impacto hori. Eta egia da, asko posten naizela hainbestetan ikusi izana, bai Facebookean eta bar, eta zen, joder, que guai, les va de puta madre, guai. De puta madre. Bueno, ondo, utzi dezagon ondo. Baina bai izan dela antzeslan bat, asko giratu duena, jende asko hitz egin duela horren inguruan. Bai, behintzat, egiten genuen emanaldietan, gero unkigarria zan, nola jendea hurbiltzen zan, gero ere oso berezia zan, nola asko saioaren gana hurbiltzen ziren, bere movida kontatzera.
edo honek ekarri dut, behin enroiatu nintzen batekin, eta ez daki zer, edo honek ekarri dit, nere bikote horiak ez daki zer, eta ostia, hain, askotan uste degula beti hori ebrotik bera pasatzen direla gauzak, baina hemen ere, eta gure lagunei ere gertzen zaizkigu, edo gure gurasoei, eta guk nahi genuen plazaratu hori, ez, mitxu hori kontatzea, ez, hemen ere gertzen dela, eta behintzat boloak genitunean, bai, kontatzen zeguten, inkluso lagunak esatea, nik hau ezin dut ikusi, egiten zaidelako oso gogorra, eta bar, ez? Bueno, oso gogorra da. Oso gogorra zan, bai, boia, bukatu denolako. Ni ez dut inoiz horrelakorik sufritu, bitan ikusi dut antzellana, eta bigarrenan gaizkiago, banekilako zertaran joan, eta... Bai, ni pozik, sorkuntza batetik sortzen genuelako sentimendu batzuk oso bortitzak zirela, ez da, ni horrekin oso kontent nintzen ikusten nuelako jendearen eragina eta bukaera, eta jende batzutan zur eta lur gelitzen zela txalo egin gabe, eta bar, eta ikusten nuelako saiora esan nion, ez dut uste gehiago lortuko dugunik, antzeslan bat eginez, Birritan Bortzituan baino, eta uste dut ere saioa papel horretan, eta zegoela top, zegoela bera sentitzen momentu guztian izan zitekeela pertsona hori. Eta hori oso zaila da antzerkian. Eta berak lortzen zuen, sinistaraztea publiko guztiak, bera hori izan zitekela. Ematen du, gogoratzen dagoela bizi izan zuen zerbait. Zeren daukagaitasun bat, batean akongo jatzeko, batean egiten, eta gehatzen zairenean, listua gehatzen zaizula eta eskatuta, eta batean esatezu benetan dago bizitzen. Bai, por supuesto. Bai. Edo beste bizitza batean horrelako pertsona bat izan da, horrelako sufrimendua izan duena, eta barrez. Eta orduan, naiz eta beti txiki humore estiloa izan, nik beti esaten dut, Jon Martinez ezagutzen dutenak badakiten horrelako nahi zen, eta nahiko pertsona sensiblea naiz, eta bar, eta orduan horrelako antzeslanean uste dut argitagarri ikusten genula gure antzerkitaldea noraino iritsi zitekeen eta zen horrelako sensibilidadea zuen. Horrelako testuarekin, horrelako antzeslanarekin, eta dena guk egiten genuela mandu batekin. Argiak, soinua eta gure interpretazioa. Eske horre bai, berriro, zuek zeneuzkaten robotizatuak argi batzuk mando batekin, soinua ere bai, ze historia oso ondo dago, ze ematen dugu bortxaketa bat, emakumeen kasuan ez da horrela izango, baina gizonezkoak ez dugunean horrelako ezer bizi, imaginatzen dugu, ez kale ilun bat, ez da ezagun bat. Bai, hori da. El guapo del pueblo. Jai batzutan etxeraraman eta pasatzen den guztia. Hor, esan dezu, zuek ere bai sentikor, ni gogoratzen ditut lehenengo antzeslanak, Añorgan izan zen lehenengoetako bat, eta hor ere bai bukatu zenuten torzidos. Hasieran bai. Eta pixkat joan behar izan, arnastu eta itzulik txaloa jasotzera. Hasieran bai. Zeren guk ere bukatzen genuen, zehar unkituta, zertezalako mundu batetan, ni de loko hijo puta, eta saioa de vulnerable total, eta orduan ostia. Gero bukatzen genuen antzeslana, eta horrendik geunden energia horrekin, eta pasetuta, eta tentsio horrekin, eta gauzgak bera jeistea kostatzen zen. Gero ja automatizatzen duzu dena, eta erresagoa da, baina hasieran eta beti oroitzen dut, ensaiatzen gundenean, saioak behin baina goetan oiuka azten zen, txiki, bale, para, eta ez dakiz eta orduan, esaten nion, ostia, saioa, paro, baina jakin, hau dela bidea. Zeren guk sentitzen baldin badegu hau, publikoak 100 aldiz gehiago sentituko du. Bai. Ze momentuak, Bueno, da errealitatea, eta guk beti izaten dut gure antzerkitaldeak, nola aldugu lagundu euskal gizarteari, ein batean bada ere, bada horrelako antzeslanak egiten, uste dudalako, teitzak esaten duen bezala, arteak laguntzen duelako gizarte aldatzeko, eta artearen bidez espresatu daiteke askoz gehiago hitzak edo komunikadi batek edo periodiko batek esan dezakena. Vale, hor, badade momentu batzuk, zu monologo bat egiten dezunean, eta barrez, edo jendeak barrez bukatzea, edo zu ere bai daukazu barruan sentimendu positibo hori, bukatzen duzu goran. Horreako antzerlan baten ondoren beti hain unkituta bukatzeak, ez dakiz gero egunerokoan ere bai
egun grisak edo sumatzen dituzun, edo, bueno, dia momentu batzuk, edo ordu batzuk, eta gero ja ahaztu egiten dezun, edo, juten zaizu hor barruan zerbait jaten. Bueno, egun grisak beti ditut komunikabideak irakurtzen ditudanean, edo azkenean guk gizartearekiko sentsibilitatea dugu, jende askok bezala, eta orduan gauzak irakurtzen ditugunean, edo irailketak egon direla, edo terremotoak Filipinia zen, ez, bihotza unkitzen dizu, ez, eta orduan antzeslana bukatzen genuenean, ez, hasieran bai gauden unkituta, baina gero ja automatizatzen gauden, baina bai ikusten genuen igual kotxean bueltan gendoa zenean, ostia, zenolako bidaia izan genuen, publikoak zenolako erreakzio izan zuen, zenolako txalo zaparra da jasotzen genuen, eta gauzoiek disfrutatzea ere ondo dago, ikusten genuelako gure bidea ondo egin genuela, eta gure ideia historia kontatzeko asmatu genuela. Hori izaten dela zaila, askonean, zetekla ikutzen duzun, zure historia ondo iristeko publikoaren gana. Eta sinceramente uste dut antzeslan honekin lortu genula. Antzeslan horretan momenturik gogorrena izan daiteke, baina nik uste txarrena dela, jakinda zein den antzeslanaren izena, eta badakizula zer ikusiko dezu, zer pasako den, ara iristeko bideian ikusten dezunean emakumea dagoela kongo jatua, ez dakiela hor ja jartzen zea tenso, ez tensio hori bukatzen ez zaizuna, beti daukazu gainean. Baina bai gero, bortxaketaren momentua estetikoki oso ondo aukeratu zenutela, ez dakit nondi datorren ideia, baina, bueno, logikoki, antzeslan bat da, baina ez zaie ikusten bortxatzen ez ezer, baina bai maiarekin daukazun jokua eta bar, oso potentea dela, zeren bortxaketaren mugimendua ikusten da, ezer ikusi behar gabe, osea, biluzik eta inor ikusi gabe. Ideia hori nondi dator, zeni usteet izan zela momenturik, osea, klaberik gogorrena, ni argazkiak atera nituen eta ikusten nun jendea, zegoela pixkat horrela. Begiak itxita eta bai. Zeren ezer ikusten ez dezun arren, inkomodatzen zaituen estena bat da. Ezer esplezitoa ikusi gabe. Claro. Hori, askotan esaten dut nik antzerki pilo bat ikusten dut, eta orduan ideia hori goatzenen gazteztenan ikusi nuela emakume bati, mai baten, o Bilbon, emakume bati, mai baten gainean, horrelako antzeslan bat, osea, horrelako momentu bat zela bortzatzen zutela, eta emakumeak oso ondo egiten zuen. Eta niri hain tripak, hain gogorraritzeizkia momentu honen zan, ostia, ideia hau hartuko dut, eta gero nire kasura emango dut noski. Eta azkenean antzerkia edo musika eta bar, da bestei ikustea, bestei gauzak hartzea edo sentsibilitate edukitzea eta besteen ideiak zure antzeslanetara eta ebar ematea. Azkenean Gernika kuadro ospetsua ez da berria. Gernika kuadro ospetsua beste kuadroetatik hartutako ideiak dira. Eta gero Picassok egin zuen entxalada perfektu hori. Orduan, zu saiatzen zera ideiak alde batetik eta bestetik hartzen, eta gero egiten zu zure entxalada, zure proiektua, zure historia. Eta nik horregatik beti erraiten dut oso importantea dela antzerkia gusten zaionari, antzerkia ikustea jutea, musika gusten zaionari, kontzertu ikustea jutea, zeren idei pilo hartzen dira, sentsibilitate pilo bat daude instante horretan, eta horrek laguntzen du gero zure proiektuak aurrera ematen, eta instante politak bilatzen birritan bortxatuaren zauden bezala. Garrantzitsua da, bestea, gutxinez, bakarrik atsegin ditugun proiektu horiek badira ere. Izan daiteke musika talde bat, izan daiteke antzeslan bat. Eta berriro, faltan botatzen dut antzeslan hori grabatu izena. Ze ideia zegoen grabatzeko, eta azkeneko momentuan, zakizema gauzakin gaudela, ez genuen grabatu, eta ni esaten nuen, Birritan bortxatuarena? Bai, hori, uste dut grabatuta dagoela, ez dakit ze bolo, baina uste dut, bai, dagoz bat ez diogula energia handia jartzen hortan, ez? Eta igual azkeneko emanaldia zu egon zinela non egon zen Ekiza, Tristan Murgi, Beñatan Txustegi, igual momentu polita izango zen, baina ere dagoz bat hori ez, magikoa bizitzen baldin badezu emanaldia, instante hori bizitzen baldin badezu, oroituko zarena ere bai, ez? Zeren gero ere grabaketan galdu egiten du energia hori, galdu egiten da, hori da musika kontzertu bat ikustea zuzenean bezala edo DVD-a, ez da berdina.
Baina ez dakit azkenean hori grabatuta dugun, uste dut baietzen. Antzeslana bukatu zenutenean, esan nizuen, egin behar dugu Dogville bat. Bai, errantzen nuen eta... Dogville da, bueno, ez dakit ikusi dezun, da pelikula bat non dena da eszenatoki baten gainean, non ez dan etxerik eta existitzen, baizik eta etxeak dira marrak lurrean. Aha. Dena da, zu imaginatu dezakezuna, orduan, pertsonaia bati zerbait gerta dakioke, bortxaketa bat izan dezake, gela etxe batean, baina beste etxeko paretaren atzean gertatzen dena ikusten duzu, eta tipo bat telebista ikusten, adibidez, edo egunkaria irakurtzen. Eta hori superpotente iruditu zitzaidan, non kamera ez dago publikoan, baizik eta kamera sartzen dan estenan eta mugimenduakin eta bar. Eta animatzen bali mazeate, horrelako zerbait egin beharko zenukete, edo egin beharko genuke. Bai, egin daiteke orain pixka bat. Libreago egongo zela. Betatuta nago ni, zeren ere bai azkenean gauza hori antzeslan birritan bortzatuarekin oso nekatuta bukatu genuen biok, zen izan da prozesu bat, eta proiektu bat oso potentea, emanaldi ugari egin ditugu, 50, aste bukara batzutan egon gara osteguna ostira larun bata, eta bar, egiten eta izan da potentea eta nik ere azkenean ikusi izan dut horrekin bukatutzat antzerki munduarena, orain humorezko bakarrizketa honekin ere bai ikusten dut bukaera, ez? Ikusten dudalako ere bai mundu guztionek nekatu egiten duela, oso pozgarria da eta jende haunitz ezagutzen da eta publikoa eta herrietara jutea la hostia da, baina oso nekagarria da ere bai, eta azkenean energia, bihotza, sentimenduak, psikologikoki dena influitzen du, eta orain gaude hori, ez azkenean, azken ikuskizun honekin eta azken amaiera honekin. Bia, ze tontoa nahi zen, hasieran esan dut, azkeneko bakarrizketa honekin, azkeneko espitxarekin esan nula, ostia, bira ze tontoa nahi zen, zure sare sozialetan jartzen dezula azkeneko bakarrizketa, eta ez daki zergaitik ulertu nuen azkeneko bakarrizketa berria izango, urrengo bakarrizketa, ez? Izango balitz bezala. Grabatzera gerturatu nintzen, eta saioarekin hitz egiten, eta bueno, zerbait prestatuko duzu, eta ez, txikik hemen utziko du. Eta berriro gelditu nintzen hola, como ez dut ondo ulertu. Baina bakarrizketaren bukaeran esan zenun, hasta aquí. Hasta aquí, bai. Bukatuko dut, monologo hau izango da azkena, eta behin amaitzen dela, agur sakabo. Bai. Eta hor ja esan nun, entzun dut hau, eta hor bai gerturatu nintzela besarka bat ematea, ulertu nuelako behin ze pasatzen ari zen. Noiz erabaki zenuen, monologo hau ja dago idatzia, edo gutxinez azkeneko zatia, esateko agur, bai, claro. Baina noiz izan zen erabaki zenuela, jazta. Aurten izan da ere sorkuntzari buruz, eta personalki, urte gogorra, eta orduan, abenduan hasi nintzen monologo berri hau idazten eta maiatzerako estenatu nuelako, eta orduan ere ikusten nuen saioarekin ere bukatu egiten nuela berritan bortxatua, egu berritan egon nintzen deskantxuan, baina ja pixka bat nengoen, eta azkenean da bidai bat, 2002tik ez duena gelditu, 2010tik gehiago handitu dela antzerkiarekin eta monologekin biak uztartuz, eta ja ikusten dut pasioa, ez denetzako hain garrantzitsua den hitza bizitzan eta nire bizitza pertsonalean, joaten ari dela eta erortzen ari dela eta energia galtzen ari dela, eta orduan bidai ederra hau bukatzeko instantea iritsi dela, ez da birritan bortxatuarekin emanaldi eta ikuskizun borobil bat niretzako den bezala, monologoa ikusten dut ere bai oso pollita dela, eta ikusten dut niretzako erdera esaten bezala kemesazia, pertsonalki aktore bezala, monologista bezala, eta orduan ikusten dut ja amaiera bat. Eta amaiera noiz ikusten dut idazten hasten naizenean mementutik. Ja gustatzen zait pentsatzea bukatu egingo dela bidaia hau. Eta bidaia hori nik asko bidaiatzen dut motxilero bezala, eta badakit bidaiatzen dudanean, gero badakik ere comeback dagola, buelta datorrela, eta orduan asko egiten dit horrek, egiten dit disfrutatu bidaian nagoen momentu oroetan, inkluso instante hau, arratsalde hau, astelen arratsalde honetan hemen,
dena berezia da niretzako, instantea asko estimatzen dut bizitzan, eta orduan nun badakit bidaia amaituko dela, badakit gehiago gozatzen dudela irauten duen denbora guzti honetan, ez? Ta orduan horrek laguntzen dit, disfrutatzen, emanaldiak egiten, emanaldi bakoitza berezia bihurtzen, zita bakoitza espeziala izaten, ez? Herri bakoitzean egiten ari naizen agur hori, eta pentsatzen dut eta erabakita daukat hurrengo urtean bukaera egitea, urria azaro aldean, emanaldi berezi batekan. 2024. 2024ko bai urria azaroan edo abenduan edo ikusten baldin badut ja Euskal Herriko probintzi guztietatik pasa naizela eta bai. Finikitatuko dute emanaldi berezi batekin, espero dut Donostian egitea era berezi batean, gonbidatu berezi batzuekin beste batzuetan egin dudan bezala eta finikitatu txiki artista bezala, nere ez da dena betirako eta bon, utzi behar da ere bai ez dakit. Gauzak, pasioak eta bidaiak dute bere bukaera. Eta txiki izaten jarraituko duzu edo Jon Martínez mesedez? Jon Martínez mesedez. Nahiago dut, askotan esaten diet nire lagun minak direnei txiki ez deitzeko, ez gustatzen. Nahiago dut beraiek Jon Martínez ezagutzea txiki baino, ez? Txiki da pertsonaje hori edo Antigon, edo Donostin, edo antzerki munduan ibiltzen dena, baina benetagan maite dudan jendearekin ibiltzen izenean Jon naiz eta asko gustatzen zait izen hori esaten dutenean. Baina monologoaren bukaeran hil egiten duzu txiki. Bai, zeren hil egin behar da ere bai, azkenean ez da ezer betiko eta ere bai uste dut monologo honekin oso borobila dela, antzeslan potentea dagola, umore asko dagola, Euskal Herriko historia kontatzen dudala, guain arte ez dela inor kontatu era oso umoretsuan, hori kontatzea, publiko bati aurkeztea eta unkitzea jendea bukaeran esanez, zergatik usten dudan, eta uste dut jendeak egin dudan 6 emanaldi hauetan, ulertzen duela, ez, eta unkitzen diola zergatik artista bat nire mailakoa, edo, usten duen antzerki mundua, edo artista mundua, 21 urte ostean. Baina asarretu ere asarretzen gaitu, zergaitik zure tankerako aktore bat, bere burua beharturik ikusten duen ja ustera. Ez dagoen zure eskutziko erantzuna, zergaitik? Bueno, zergaitik, azkenean antzerkia edo zein sorkuntza egiten duzunean, edo zein arte disiplina, izan daiteke musikak, antzerkia, poesia, pintura eta bar, uste astiera batean egiten duzu, edo nik egiten dute ez pentsaera batekin, sorkuntza zera sortzen dudanean, Euskal Herri osotik bidaiatzea, emanaldiak egitea, era duin batean egitea, eta guzti horrek ekartzen du kriston lana, energia dastak eta pilo bat, eta orduan proiektu ezberdin asko egin ditut, eta orduan ikusten dut ja, ez daukadala hainbeste energia, eta ez daukadala hainbeste pasio aurrera egiteko, zeren nekagarria da, ez naiz eta nik sortea dudan, eta monologak egiteko deitzen didaten eta bar, ez, baina, bueno, bidea egitea oso zaila da, eta batzutan gertatzen dira artistak dutuztela bidea egin dutenak eta ondo joan zaienak, ez, orain azken aldean Andonio Jokiei guztituzela dauzkala 20 piko bolo hilabete batean, edo Tioteronen semeak lortu dutela kriston auspoa Euskal Herri osoan, nire horriak asko mozionatzen nau, eta zu saiatzen zara igual pixkat egin batean hori lortzen, eta ez badezunean lortzen ere, nekatzen zaitu, zeren emanaldiak lortzea ez da erresa, zerbait sortzen duzunean gero horren kudeak eta egitea eta emanaldia lortzea ere zaila da, eta orduan guzti horrek egiten duzure energia gastatu eta nekatu. Azkenean jarri dituzun adibideak bi dira, baina ez dira inbeste. Claro. Euskal Herrian dauzkagu 100 ez balin badira 1000 musika talde, eta ez dute denak hainbesteko plataforma bat edo estena bat zail daukatelako. Ezagutzen ez bazaituzte, ez dizute kontratatuko edo ez zaituztete deituko kontzertu batean jotzeko, eta ez balin badezu jotzen, ez zaizu ezagun egingo. Ez zera ezagun egingo. Zure kasuan, ibilbidea, 22 urte. Bai. Zerekin geratzen zera? Nik geratzen naiz
orain, azkeneko manaldiak egiten ari naizela, esaten du jendea, jo, txiki, nik ezagutzen zintudan, digo, kauen sos, pues ez nekien, eta nik ez dut nahi ere mainstream bihurtu eta horrelako gauzik baizik eta ez dakit, bidaltzea WhatsApp zure ikuskizun berria eta erantzutea, ostia, deituko zaitut, ostia, kulturaztean idatziko dizugu, edo ez dakit zer, baina ikusezu, bide hori beti sortu behar duzula, egin behar dela, beti arrantza egin behar duzula, ez du, nekagarria da, ez? Baina, zerrekin gelitzen aizen, Euskal Herri osotikan bidaiatu duela zorionez, Mauletik hasi eta Oioneraino, edo Balmasedaraino, edo Lizarraraino, eta Euskal Herrian beti dagola jendea, Euskararen alde eta kulturaren alde lana egiten duela, eta hori da daukagun altxorrik handiena, ez? Eta nire kasu pertsonalean, ezagunak edo lagunak egin direla, ezagun ziren pertsonaiei, Bergarako jendea bezala, edo Elorriokoa, edo Burgikoak bezala, ez? Erronkarin, ikuste dezula, maitasunez jendea dagola lana egiten Euskararen alde, eta musutruk askotan, osea que... Hemen gogoratu diazu elkarrizketa bat, badago bakarrizketaz lari bat errumaniarra Espainia mailan, Bianca Kovacs izenekoa, tipa bat oso berezia. Rubia bat. Bai. Dago odio a la gente podcastean hori da. Bai, beste tipa hori ere bai. Eta Bianca Kovacs honek esaten zuen, esaldi berdina esan diazu. Esan duzun esaldi berdina esan zuen. Zela, ni monologo bat egiten dut, ni uste ikusiko nautela 20 pertsonak edo horrela, eta gertoratzen za, eta ni uste duanean jan utziko eta hau, etortzen zai jendea, esaten, no, ni jarraitzen zaitut. Eta ez da egia, tio, ezagutzen zaitut, akit nortzeran, eta ez nauzu, ez da Instagramean ez ezer, tio, esan zerbait, apoiatu, atsegin duzun hori, ze esaten dizunean, batez ere, industria berdinean dagoen norbait, antzesla aktore batek esaten baizu, txiki, ikusiet eta gustatu zait pila bat. Horrek, indartzen zaitu pila bat. Guri berdina pasatzen zaigu. Hemen podcastak eta egiten ditugu, musikariak ekartzen ditugu eta abar, ikusten dut, zeni ikusi ditzazket, zenbat entzunaldi eta zenbat ikustaldi dauden gure podcastena, baina feedback gutxi. Eta ez da atsegin dut. Eta ni hemen musikariei gustatzen zaidanean zer egiten duten idazten dira. Ez dut ematen atsegin dut eta jazta. Hori ere bai. Baina horratzean norbait egotearen garrantzia entzuten zaitu dela. Zu ikuste dituzu zenbakiak eta nire diska entzun dute 5.000 pertsonak. 5.000 aldiz entzun da. Baina nor? Eta esaten dizutenean, tio, ni entzun dut eta gustatu zait, eta hirugarren abestia, superberezia. Jazta, entzun dezu, erakutsi dezu entzun dezula. Eta berdina pasatzen zait podcast gileekin. Behin galdetu ziaten, haizu, zergaitik zuri, marruma kulturalei ematen die atsegin dut podcast madrildarrak. Ez dute ulertzen. Ez dute entzuten gure podcasta. Baina norratzean daude, mezuetatik kanpo, mezuz edo idatzi dalako, zuen podcasta gustatzen zait pila bat, eta hor daude el hombre que se enamoró de la luna, edo carretera perdida, ematen diete, noizan behin atsegin dut. Zergaitik, afinitateagatik. Babesteagatik. Hori da, lanean zaude, eta tio, haupa animo, no seke, baina jazta, eta ikusten duan, hauek, ez dute ulertzen. Ematen badiote tekstua itzultzeko, baina gure podcastak ez dituzten entzuten. Eta hor daudelako. Eta batzutan baloratzen duzu hori, ez bakarrik atsegin dut, baizik eta solasaldi bat duzunean norbaitekin, esaten dizunean, ez dakit, edo ni idatzi diet, orain gaur egun oso garrantzitsua dien, sentida dela birrakoei, eta esaten, eske, gure kamarak super zaharkitua daude, eta zuek ze kamarak erabiltzen dituzu eta horazten gea, ez daukate enroiatzeko asko, baina erantzuten dizute, eta eskerrik asko, no seke, eta nahi deke, eta... Osea, hori, feedback bat, ez dana publikoa, ez dala, bira, idatzi diat ez dakin hor, hori balio du beste asko, baina gehiago. Eta askotan falta zaigu hori. Nik uste dut, Euskal Gizartean falta dela, da kultura babestea, Euskararekin gertatzen den bezala, Euskara jende haunitzek daki, baina ez du
dakiten guztiak ez dute euskeraz mintzatzen bere bizitzan. Eta orduan kulturarekin ere berdin gertatzen da, daude fenomeno batzuk, orain entol salmiento edo bulego eta horrelako gauzak, non hori ez da euskal kulturaren erreferentea, hor daude, dira batzuk, beraiek, baina euskal kultura da, hori, oionera antzerki bat, edo igualtzait, edo irakurketa dramatizatu bat egitera juten den norbait, edo burgira, edo hori. Euskal kultura da, kilometro zero dena, beste maila batean egiten dena ere bai, eta hori ere babestu behar da. Babestu behar da, noeski instituziozatik hasita, herri txikieneko kulturteknikari edo elkarteen ganarte. Eta mundu guzti hori zaila da, zeren jendeak pixka bat, funtzionatzen du hori, azkenean urtean zehar zer dagoen edo fenomeno sozialetan hori musikakin gertatzen den bezala, Eltor Sarmiento eta guzti horiek, eta gu gerai pixka bat, nola ezin dugun euskal kultur top gorenan dauden antzerki taldeak edo lo que sea lortu, dituko dugu txikeri edo konpainiari edo beste batzuei edo musikariei eta orduan beraiekin egingo dugu programaketa bat, ez? Eta orduan hori lortzean, ni betetzen dut, bolo bagoitza da irra matar, ez? Da lehenengo zita bezala, lehenengo zita dituen gauz politekin eta gogorrekin, ez? Urduritasun horrekin, zeren zu daukazu aukera bakar bat, zure ikuskizunak on egiteko herri batean, ez? Eta orduan lan hori, borroka hori oso polita da, baina ere gogorra da, eta bueno, pues, ekartzen du azkenean ibiltzalde batetik bestera eta guzti hori, ez? Orain amaitzen gaudela. Imaginatu dezagun, norbait, bakarrik 5 pertsonak ikusiko dute podcasta. Baina aktore izan nahi duen norbait dagoela hor, aktoresa izan nahi duena, edo monologak egin nahi dituena, edo zer esan pertsona horri? Bueno, lehenik eta behin gauz bat ikasi nuen artista batekin, orain dela urte batzuk, esan ziala, naiz eta podcastu gau 5 pertsona bakarrik ikusi, txiki, egin zuregatik egiten duzun guztia. Eta esan un hostia, eta zantzian artista bat nahiko esanguratsua bere maila, baina esan un hostia. Ze garrantzitsua den zerbait egiten duzunean, ikuskizun bat egiten duela, orain dela gutxi amezketan egon nintzela hor mendipuntan, ez? Nola zuk disfrutatu zure emanaldia, ez? Naiz eta publiko gutxi egon edo asko egon. Nik uste nuen amezketako emanaldira 30 pertsona jungo zirela, eta 200 zeuden, orduan esan un hostia, hazezu bidoia, baina batzutan ere kontrakoa gertatzen da. Orduan, norbaitek egin nahi duena monologoak eta nik beti esan dut, konstantzia, pasio asko eduki behar da, eta gogo asko, eta maitasun piloa jarri behar da, zure sorkuntzan, zure proiektuan, eta Espainiako aktoresa famatu batek esan zuen bezala, ametsak batzutan gertatu daitezke edo ez, baina amestu daiteke. Orduan nire konstantzia beti hori da, amestea, naiz eta ez lortu amets guztiak, baina amestea ja amets bat da. Eta hori egitea laguntzen dizu, bide bat eraikitzeko, naiz eta izan zure herrian, zure herritik gertu, edo Euskal Herriko beste puntan. Baina saiatu, amestu ekin eta zortea izan. Baitz politak amaitzeko? Bai, berdin, eta eskerrik anitz, Marruma Kulturalak, egiten ari zareten lanaren gatik, zeren uste dut Donostian, bai grosen dagoen Marruma Kulturalak eta kulturarekiko dagoen sensibilitatea, eta ainorgan egiten ari dena, txalogarria dela, eta horrelako auzuek merezi dutela, eta guretzako artistentzako bide bat eta txoko bat direla aurrera egiteko. Bueno, bide batez, nola ja ipatu ditugun, ainorga kultura, eta baita Irudamatxok dokan egiten ari de monologoen berpizte hori. Bueno, hemendikan norbaitek ikusten bagaitu, bilatu sareetan eta proiektu interesgarriak dauzkatela, eta eskerrik asko txiki. Zuri makoki, eta espero dut azkeneko bidai honetan berriz ere elkar ikusiko garela, eta azkeneko emanaldian zerbait egingo dugula. Noski baiet. Eta bide batez, behin egin genizun gonbidapen bat hemen Marruma Kulturaren akustikoetan elkarrizketa bat egiteko, liatu zintugun, Joseba Irazorkirekin. Bai.
eta bakizu, irekita daukezula itzuli nahi dezunean, eta ja taldean sartu zaitu. Orduan, gu esaten dizugu, bira, haue dira aurrengo kontzertuak, eta nahi dezuna harrapatu. Bai, ez gustora ingo nuke, ikusi dut gainera bat, nahi oso interesgarrian niretzako eta pertsonalki emozionatzen nahuena. Ez kontatu, Ez horregatik, baina, bueno... Batez ere, ez da sekretismoagatik, baizik, eta agendak mugitu egiten dira, batzuetan erortzen dira boloak, eta ez duguna nahi, urrengo martxuan izango dugu ezakin hor, eta gero ez, orduan... Ez, bat ikusi dut biziki interesgarria, eta saietuko naiz, baina hori nago pixka bat ere bai... Ez duela petatu nahi, eta hori zen pixka delikau. Noski. Lehenengoa da antzezlana, monologoa, eta bar, así que aurrera... Baina, udara honetan ibiliko nahi zerri, eta ditut monologo batzuk, bai monologo zarrarekin eta berriarekin, eta animi hau, bale? Bueno, seguraski, podcast hau urria inguruan igoko dugu. Orduan esan dezakezu berdina, baina, abenduan egingo. Abenduan bat, ja, lotuta dut. Behintzat abendura arte badakit jarraituko duela, bat lotuta duelako Euskaren egunean ja, eta ere plazerra da, norbait deitzea, eta zera txiki nahi dugu Euskaren egunerako zure antzezlana, ikusi nuelako añorgan eta lagosti izan zen, eta orduan posten dizu horrelako... Esan daiteke non? Bai, Lizartzan, Gipuzkoan. Eskerrik asko, iaia 2 ordu bete ditugu. Birrita bat. Hemen hor atzean, podcastaren atzean zaudetenei esango dizuet, oso baliogarria dela beraien monologoak eta ahoz zabaltzen ditugunean, begiratu zazue txikiren bakarrizketa zeren interesgarria da. Gure podcastak ere behar dutela hori. Ez daukagu kriston dirutza alako publizitatean eta insistetzeko edo inbertitzeko bakarrik garagardoak. Beraz, asko eskertuko genizueke, bai, atsegin dut, gure sareetan, arpidetu nahi dezuen zuek entzun edo ikusteko plataformetan, baina batez ere saretu. Saretu zuen lagunei bada ere, edo zuen familiari hau interesgarri irudik dakieken edo nori. Eta eskerrik asko horratzen zaudetelako, bakit eundaka batzu zaretela, naiz eta leheno esan duan 5. Esageratzen zen, baina ez nuen zenbaki bat esan nahi, ze fluktuazio handia dauzkagu gure ikus eta entzunezkoetan. Beraz, eskerrik asko, horratzen egoteagatik, eskerrik asko txiki. Esker mila makoki. Eta kriston besarka emango dizut orain. Onki bilki. Laizter arte, agur. Marruma kulturala.